Kaixo egunon, ni Leire naiz, Hortzar elkartetik nator. Hortzar elkartea Gipuzkoako mugako gaitasun intelektuala daukaten pertsonen elkartea. Bai, orduan, bai esan nahi zuetena da, nik hemen hitz egiten dutena gure realitatetik eta Gipuzkoatik hitz egingo dutela, bai. Netorri naiz nire lankide Maiderrekin batea, eta gero nire ondoren Igon ekingo du parte praktikoaren aurkezpena, Igon datorrela Hortzar ikastetxetik. Bai. Bueno, pixkat hasingo geha mugako gaitasun intelektualan ingurun hitz egiten esan digutenagatik bastante interesatuta zaudete, hasi que honek zerbaitetako balio digun. Bueno, pixkat hitz egiteko, jakiteko. Lehenengo pixkat hitz egingo dugu definizioan inguru, saiatuko geha mugako gaitasun intelektuala edo MGIa definitzen, ezagutzen lehenengo zer dan. Bai, gero ikusiko dugu zerkera egiten duen pertsona batek mugako gaitasun intelektuala eukitzea. Gero hitz egingo dugu ezaugarri nagusi eta arloka banatuko ditugu ezaugarriak zuek jakiteko zer saltatu behar zuen edo alarma noiz piztu behar ikasle batekin mugako gaitasun intelektuala izan dezaken edo ez baloratzeko. Gero hitz egingo dugu pertsona batentzat ze importantean eta ze garrantzi dakan diagnostikoa eukitzeak eta diagnostikoa eta desgaitasuna bi gauza diferenteak diala nola lortu eta prozedura horiek nola jarraitu behar ditugun aurrea. Eta gero azkenik hitz egingo dut gure elkartean ingurun, guk ze eskaintzen dugu, nola egiten dugun lana eta ze zerbitzu eta programa eskaintzen ditugun pertsona hauentzat. Pixka definizioak inasteko, hemen nik uste zuen bezala, mugako gaitasun intelektuala azkenean koefiziente intelektual bada, bai? Gizartearen bataz bestekoa, 85 eta 115 puntun artean kokatukoa, bai? Hori da normaltzat hartzen duguna. Eta 70tik bera, da desgaitasun intelektualtzat hartzen dana. Eta mugako gaitasun intelektuala dakaten pertsonek, 70 eta 85 puntun artean dakate koefiziente intelektual hori. Bai, horrek zer egiten du. Ez diala gizartearen bataz besteko horretan edo normaltasun horretan sartzen, baino ez dala ere desgaitasun intelektualtzat hartzen. Bai? Orduan, koziente intelektual horrez gain, eduki behar dute egokitzeko gaitasunen defizit bat. Eta defizit hori 18 urte baino lehenagoat azaleratu behar dira, bai, pertsonarengan. Gero sakonduko ditugu, zein dian egokitzeko gaitasun horietan zeltasun horiek aurreago azalduko izkizuet, bai, baina hori. Dala, gizartearen bataz besteko koefiziente intelektuala bajoagoa daukatela, baina desgaitasun intelektuala baino altuagoa. Hori bai, remarkatu nahi dugula, ze honek ez izatea desgaitasun intelektual bat, behien etorkizkunen ere, eragina edukiko du, jasoko dituzten laguntza eta apoio ezberdinen, laguntza ezberdin horietan, bai. Eta gero ere hemen, remarkatu nahi genuen, gaur egun EAEko datuak behiratzen haste baztea, gizartearen 11,6 da mugako gaitasun intelektuala diagnostikatuta dakaten pertsonen kopurua. Halare, pertsona hauekin edo kolektibo honekin beti eduki dugu zailtasun asko diagnostikatzeko. Eta askotan, pasa egitea desapercibidos eta ez dira diagnostikatuta izaten, bizitzan aurrera dijoaz alduten bezala, baino hori diagnostiko hori gabe, bai, eta aurre ikusten da gizartearen 14% izan daitekela mugako gaitasun intelektuala dakaten pertsonak. Eta, pixkat datuak ikuste dituzu ez, Gipuzkoan 84.000 eta 101.000 arteko pertsona kopurua mugako gaitasun intelektualakin, Bizkaian 134.000 eta 172.000 inguru, eta Araban 39.000 eta 57.000 pertsona ingurun, bai. Orduan, hemen ere oso importantea esatea zer ezan mugako gaitasun intelektuala, ze askotan edo diagnostikoak nahastu ditugu, edo gu askotan liatu itegea. Bai, orduan, esan deten bezala ez da desgaitasun intelektual bat, koziente intelektuala ez dalako 70 puntu baino bajugokoa, ez da buruko gaixotasun bat, askotan osasun mentaleko gaixotasunen batekin nahasten dugu eta ez da. Ez da TDAH ez dare, ze askotan ere diagnostiko horrekin etortzen zaizkigu, eta ez da. Eta ez da nortasuna mugako nahasmendua, trastorno limite de la personalidad. Hori ere ez da. Vale. Eta gero, guk hemen bai sakondu nahi deula zeba eztan desgaitasun intelektual bat. Ez du, hasteztea behiratzen desgaitasun intelektualan definizioa, eta esatezu, askoz antzekotasun gehiago dauzka. Desgaitasun intelektualarekin, desgaitasunarekin orokorrean baino. Baina, nunbaiten imarra kortea, eta kortera baki dute koziente intelektuala 70 izatea.
Orduan, naiz da antzekotasun gehiago eduki, desgaitasun intelektualakin, ez da. Bale? Orduan, eta hasiera-hasieratik guk ere prebentzioari garrantzia handia ematen diogu, ze pertsona hauekin ez bazaude egunerokotasunean apoio guzti horiek eskaintzen, kriston zaguartasun egoera batea esponitzeia, eta gizarte bazterkeria pairatzeko kriston arriskua handia dakate. Bai, horregatik, guk beti esate dugu egunerokotasunen importantea behaien ondo neotea, laguntza eskaintzen neotea, eta prebentzio hori ahalik eta alde zuen edo aldan modun hoberenen egiten saiatzea, bai, zaguartasun egoera horiek ekin ahal izateko. Orduan, zerk eragiten du pertsona batek mugako gaitasun intelektuala edukitzeak. Alde batetik, faktore biologikok daude, izan daiteke haurdunaldian zehar edo aman desnutrizio bat egon dela, edo fetuan arazo batzuk egon diala, edo toksikoak hartu ditula amak, bai, zerbait gertatu daiteke edo golpe bat, istripu bat eduki dula amak eta golpe bat hartu dula, eta horrek eragin dezake ume hori printzipioz ez gabe datorrena mugako gaitasun intelektualakin jaiotzea, bai. Izan daiteke ere, erditzean arazok egotea, edo erditzeko iztiak bat eukitzea, edo igual guri asko elkartea etortzean beti galdetzen diogu. Bai, aber erditzea nolakoa izan zen, eta haurdunaldia nolakoa izan zen. Eta askotan esate gute, oso erditze gogorra izan zen, asko kostazitzaion ateatzea, igual arnasi gabe gelditu zen, edo force espintzakin atea behar izan zuten. Gauza horiek ere eragin dezakete pertsona batek mugako gaitasun intelektuala edukitzea. Bai, edo izan daiteke umea jaio dela ondo, haurdunaldia ondo, erditzea ondo, eta haurtzaroan o meningitis bat hartu du, edo sukar oso altuak eduki ditu, edo epilepsiakin hasi da. Bai, gauza horiek ere eragin dezakete pertsona batek mugako gaitasun intelektuala gerora garatzea. Eta izan daiteke ere herentziazkoa. Familiako norbait edo gurasoak desgaitasun intelektuala dakaten pertsonak izatea, edo mugako gaitasun intelektuala dakaten pertsonak izatea, eta egun heredatu indute. Bai, ze pertsona hauek ere seme-alabak edukitzen dituzte. Orduan, nahi gabe, pasa egiten da. Bai, eta gero ere egon daitezke ingurumeneko faktoreak. Alde batetik izan daitezke faktore pedagogiko edo kulturalak, bai, segun zuk umea nola ezten dezun, eta ze estimulu ematen dizkiozun, horrek eragin zuzena daka bere garapenean, eta horrek ere eragin dezake, pertsona horrek mugako gaitasun intelektuala garatzea aurrerago, edo izan daitezke, beste ozein adinetan, istripu bat eduki ez dula, kolpe bat eduki ez dula, ezakiz gaixotasun pasa ez dula. Konsumoengatik, pasaintza konsumoekin, eta gero garatzen dezu mugako gaitasun intelektuala, bai. Orduan, faktore diferentek daude, pertsona batek eragiten duna mugako gaitasun intelektuala eukitzea. Eta ben pixka sartuko gara ezaugarritan, eta lehenengo esplikatuko izkizuet ezaugarri orokorrak. Bai? Lehenengo ezaugarria da, ez dakatela agerizko ezaugarri fisikorik. Zuk ikustezu pertsona mugako gaitasun intelektuala dakana, eta fisikoki ez zaio eze notatzen. Nik hemen beti adibide iguala jartzet. Zuk sindrome ondakan pertsona bat paria maldi makazu, ja automatikamente identifikatzen duzu, seguramente zerbaitetan laguntza beharko dula. Edo seguramente zure azalpenak egokitun beharko dituzula. Baina pertsona hauek nola ez dakaten rasgorik identifikatzen dienak, ze dia pertsona normalak ez dakatenak ezer ala bista, askotan pasa egiten dira gure ondotik eta ez gara kontuatzen gara, honek zehose notatzen dut, baino ez dakit zer esaten. Askotan gizarteak erabiltzen ditu hitzak ez diala egokiak, baino, este es tonto, este le falta un error, olako hitzak erabiltzen ditugu pertsona hauek definitzeko, ez? Da gero behaiek gaina etortzen dianen gure bulegora esate dut, eske jo soy tonto. Eta ez da, tontoa dela, sino mugako gaitasun intelektuala dakala, eta horrek eragiten diola egunerokotasunen, zailtasun batzu azkatela modu autonomo baten garatzeko, bai, eta ez eukitza ezaugarri fisikorik nabarmentzen dienak, beste alde batetik, bestu iten dira inorrek ezakilako zerrakan, baina beste aldetik nola inorrek ezakin zerrakan, ez dute ulertzen zebadan pertsona horren funtzionamendua hola. Bai, alde batetik ondo, baina beste batetik, bere alde txarrak ere dazka. Gero, bigarren ezaugarria da, adin intelektuala eta kronologikoan arteko kriston desfasea dago. Honekin zesan nahi dugu. Bera adineko pertsonen garapen motelago aukiko du. Bai, 18 urteko mutil bati ezingo jozu mugako gaitasun intelektuala dakana, ezingo jozu eskatu beste 18 urteko mutil batek eukiko duen garapen, gaitasun eta ardura berdinak hartzeko nivela eskatu. Ezingo jozu zebea motelago dihoa. Beti normalen dira behaien adina, baino infantilagoak.
Bai, egon, gero, helduarora iristen dianen ere, ardurak hartzerako garaian eta asko kostatzen zaie, eta denbora gehiago behar dute, prozesu horiek ikasteko. Bai, gero ere beste rasgo importantea, zailtasunak edukitzen dituztela psikomotrizitatean, batez ere finean. Hemen asko ikusiko zuen elektrizitateen, soldaduran eta praktikak eta egiten hasteanen ez dutela kontrolatzen. Praktikan hasten dianen jartzen ikasi dutena klasean ez dute kontrolatzen, eta de hecho, arriskutsua izaten da bai behaientzat eta bai ingurukoentzat, igual kalteak eragingo dizkie ingurukoi o bere buruari. Bai, eta hau oso rasgo karakteristikoa da. Beste bada, emozioak erregulatzeko laguntza behar aukitzen dituztela, bai. Bueno, defizit horrek autonomoak izateko gaitasun horretan defizita gatenez, emozioak erregulatzeko eta kudeatzeko garaiene bai, zailtasun asko aukitzen dituzte. Eta gainadia pertsona batzuk, haurtzarotikan asko sufritu dutenak alde batetik. Eskolako ritmoa normalean ez dutelako eramaten beste ikasleek bezala, eta inorrek normalean ez dielako azaltzen zergatik ez duen jarraitzen erritmo hori, eta nola ezakin zergatik ez duen jarraitzen, ja motxila betetzen ari da. Harremanak sortzeko ere, zailtasun izugarriak dauzkate. Orduan, nola ezakaten kuadrilla bat, lagunak, nire denbora librea pasatzeko, patioan egoteko, ja beste motxila bat. Orduan, hoi denak emozio guzti hori dira, eta gaina negatiboak, eta hoi denak gestionatzeko laguntza behar handia aukitzen dute, bai. Gero beste bada, iniziatiba falta eta improvisatzeko gaitasun mugatua. Nik hemen beti adiberdina jartzat. Ni bakarrik naiz, Donostira, autobusean, atxaldea pasa Donostin paseatzen, eta galdu dut edo lapurtu diate kartera, mugia, dena. Bai, poltsa ez dakit ze pasa zaiten poltsakin, eta gainean ez dakat ezer, oantxo bertan hau bezala. Zeiten dut, eta nik etxe voltatu garet, eta naiz Donostin bizi. Ez? Lagunai gabe aste gaia makinatzen, horregaiti mogia eskatuko jot. Deitzeko gurasoi bila etortzeko, edo batemati 2 euro eskatuko izkiot autobusa aktualizateko, edo zerbait, ez gui astega nahi gabe, buruei bueltak ematen automatikoki soluzio bat bilatu garretelako. Pertsona hauek gatzia blokeauta, eta ez dakite nola soluzionatu egoera. Edo inkluso soluzionatzen hasten badia, guk pentsatuko dugu. Ze soluzio arraro eman dion, ze ez da baten logikoa planteatu dunak. Beste modu batea pentsatzen dute. Bai, egun, batean, improvisazio momentu hortan, dala aurretikan inoiz ez zaitenen ezer pasa, polako ezer. Eta zer egin baget, hor galdu ideia. Eta naiz eta hau noiz bait pasa. Eta hemendikan urte betea berriro pasa zaiten, ez dut jakingo. Naiz eta nahi norbaitek azaldu, zer egin barko nuke momentu horretan, ze pauso jarraitu barrituten, blokeatu ingo dira berriro, eta ez dute jakingo egoera soluzionatzen, naiz eta ia pasa zaien. Bai, hoi klasean ikusiko zuen pila bat, batian ariketa jarri, venga, ariketa hau ingo deu, indeu 1000 aldiz klasean, eta batean gatzia hola, papera ibeira ezakitela zer egin, nun ikasiko nahi zen, ez? Hoi oso ohikoa da pertsona hauekin. Gero, kontzeptu abstraktuak erabiltzeko zailtasun asko ukitzen dituzte, espazioa dagokionez, denbora, antolakuntza, dirua, maiderrek nire lankideak beti esategu eskola matematikak dianak, gero helduaroan soldata bat gestionatza dirua. Matematika dira. Hauek askotan juteia kafe bat hartzea, eta nola ezakiten kafeak zema bario un, itxoin beharren, kamareroak nahi esatea, posada bat eta erdi. Eta nire karteran txamponak bilatu eta gutxi gora era hoi ematea, ja kalkulo mentalak imagetut. Gehitzen hasi behar naiz, txamponak kontatzen hasi behar naiz. Orduan zuzenen, 10 biletea teatzaute, eta nola badaketen fijo 10 bilete honekin kaferako iritsiko zaitela, eta gaina ez duten inbehar kalkuloa aber zenbat emango dioten, aber iritsiko da nik emango dioten horrekin, jazta, ja salbatu ez situazioa. Eta nola, bueltak emango izkiten, eta ez ditut kontatuko, bueltak aber ondo eman dizkiten, ez, momentuan bestela kalkuloak iten hasi behar naiz, sartzen den poltsikora, eta jazta. Asko iten dituzte olako gauzak. Bale, hemen bai antolakuntza sartzen da, eskolara iritsi behar naiz goizeko 8 eta ondoko herrian bizi naiz, kalkulatu baget, noiz jaiki behar naizen, gozaltzeko zen denbora behar dutxatu behar naizen, ez, jazteko, autobus hartzeko, antolakuntza bada. Eskolan ere, agenda antolatu behar dute. Denbora, antolakuntza. Galdu iten dira, laguntza behar dute hortan. Bale? Gero, memoria selektiboan maila oso ona dakate beste memoria batzun kaltetan. Honek baita irakasleei eskema puskatzizkizue, esatezue, nahi duneako muitzea espabilatzeu eta badaki. Ta gero, beste gauza bat, klasean, 1000 aldiz errepikatu deuna, ez da gai. Ez da gai egiteko. Hola, gauza batzutan dira makina batzuk, 1000 buelta matizkigutela guri ere,
Eta beste batzutan, oso gaizki. Gu azkau hemen elkartean bi pertsona, kulturia general, historia, gizarteko gaiak, dakizkitela pila bat, baina mila vuelta bat izkigute, en el año no sé qué pasó, dena kontatzen izue. Eta gero bat batean etortzen zaizkizu, eta etxeko argindarran suministroa daka kontratatuta bi enpresa igualekin, bi enpresa diferentekin. Eta no hay manera, behai konbentzitzeko enpresa baten baja emateko. Eta nahi da argia bi aldiz batzen. Baina gero historiaz, mila vuelta emango izkizu. Segun zertan, makina batzuk, eta segun zertan ez, klasean hemen askotan identifikatzen ditugu alperrak izango bazian bezala. Eta asuntoa ez da alperrak diala, asuntoa da, gauza batzutan oso nadiala, eta beste batzutan ez ainonak, eta laguntza behar dutela, eta egokitze hori behar dutela, bai. Gero, oinarrizko hizkuntzaren erabilera. Hau ez da beti izaten, familian arabera diferente da, ze familia, pixkat estatus altukoa dakatenak, edo itura dakatenak hizkuntza aldetik, pixkat komplexuago hitz egiteko eta seme alabek ere ohitura horiek hartzen dituzte, eta kasu horretan hizkuntza garatu aukitzen dute, baina beste askotan pasatzen da, komunikatzeko ere arazo asko aukitzen dituztela, eta erabiltzen dituzten esaldiak diala oso motzak, oso hizkuntza sinpleakin, eta inoiz ez dituzte azalpenak luze garatuko. Bai, beti izango gauza oso konkretuak esplikatuko dituztenak. Eta gero hemen, bai aipatu nahi duguna azkena, bizitzako etapa guztitan, intensitate eta arlo ezberdinetan, baina beti beharko dituztela laguntzak. Mugako gaitasun intelektuala ez da zerbait sendatzen dana, edo betzen dana, edo pertsonan arabera eta momentuan arabera beharko ditu laguntza eta apoi horiek diferentek izango dira, intensidadea aldatu ingo da, eta laguntza behar ditun arlo horiek aldatu ingo dira, ze denborakin ere, denok bezala, garatzen jungo da, baina garapen horrek behin kasun limite badaka. Eta horregatik esate du beti naizta eskolatik atea. Laguntza beharko dute behin bizitzako etapa guztitan. Bale, orduan hemen guk behaiekin iten duguna, lanketa asko saiatzen gaiten, kontzientzia hartzeko behaiek, laguntza horiek beharko dituztela, eta onartu imagutela, esker ez dela, behin bizitza ez da ondo juten da guk elkarten hori ikuste dugu oso-osoak. Laguntzen uzten dana, más o menos, ondo bizia lana lortzen du, eta bizitza estable bat eukitzen du, eta laguntzen uzten ez dana barkatu, ez di joa bate ondo behin bizitza. Eta beti arazotan daude, eta gaina arazotan dauden ez dute ulertzen ze dauden beti arazotan, eta bukle baten sartzen dira, hortik ateatza oso zaila dela. Bai, orduan oso importantea da ikasleekin ere lantzea laguntza horiek beti beharko dituztela, baina ez dela ezer txarra. Beste gaitasun batzu dauzkatela eta horiek potentziatu behar ditugula. Bale, orduan, bakatu. Ezaugarriak pixkat arloka banatuko ditugu, zegukortzak elkarte bezala, pertsonaren ongizatea eta bizikalitatea bermatu alizateko, arlo guzti hauek ikutzen saiatzen geha, bermatu alizateko bere bizikalitate hori. Bai? Zer iruditzen zaigu, arlo guzti hauek ez daude ondo, pertsona bea ez dela ondo egongo. Orduan gu hortzak elkarte bezala eta inguruan dazkan beste profesional eta harreman sare ez profesionalekin ere lanketa egiten saiatzen geha, pertsona hori ondo egon alizateko. Bai? Orduan pixkat ongitzate fisikoakin hasiko geha, eta hemen nabarmentzen dana da osasuna, elikadura eta higiena. Bai, osasunari dagokionez, asko kostatzen zaie ohiturak mantentzea. Osasun ohitura bat izan daiteke, kirolaitea edo azazkalak moztea, dutxak eramatea, holako gauzak ohikoak dira gure osasuna mantendu ahal izateko gauza argitzea. Pertsona hauetan da super karakteristiko, ez dituztela ohiturak mantentzen, hortza argitu gabe juten dira, kamiseta zikinakin, eta beste gauza bat, nabarmentzen dana udaran pila bat, zeneguan zapatia itxiekin juten geha, hankeko azazkalak. Benetan, hankeko azazkaletan fijatu. Beste indikadore bada. Ni juten naizenen, hortzak elkartekokin viajea, ite dugu urtero astebete oporreta jute geha, eta ere juten naizen bakoitzen maiderri esatiot. Hau, podologa bialdu baitugu, zehazkate azazkalak horren luzeak, baina horren potolo luze, beldurra matauten, ni beldurtuta etortzen naiz beti. Benetan. Beste gauza oso karakteristikoa pertsona horrengan. Bai, gero berdina osasuna arretakin. Noiz da momentua medikura juteko pasatzen zaiten hortan. Guri hemen pasatzen zaigu adiez pixu tutelatuk dauzkau eta oain dala hilabete izango zen. Mutil batek zauri bat uste tintzula hankian
Eta ez zegoen ez esan, eta simaz, zauria erakusta juntzan, eta monitorea pixuko ez zitzaia juntzanen behiratzea ez pasatzen zitzaion, kontuatu zen, hanka guztia, zekala gorria. Korrika ospitalea junginan, eta kriston infekzioa zekan. Bai, ez dakite filtro hori pasatzen, noiz bai, eta noiz ez. Orduan batzuk, hipokondriakos dena galdetzea izue, baina beste batzuk, importantzia kentzeagatik, iristeia situazio oso grabetara, eta orduan gu bai saiatzen gara osasun arretan akonpainamendu hori egiten, eta beti alarma hori piztuta dauten bai, eta beti galdetzen bere osasunan inguruan. Zebeak igual ez dio importantzia emango, baina berez bai aidala zegai pasatzen hor. Vale? Eta gero jarduera fisikoa planifikatzea eta gauzatzea. Asko oso sedentarioak dira, asko kostatzen zaie mugitzea, pertsonan arabera, bazkagu kirolari tope batzuk, baina orokorren oso sedentarioak dira eta asko kostatzen zaie mugitzea. Bai, egun, ariketa fisiko edo jarduera fisiko hori planifikatzen laguntzen saiatzen gea. Vale? Elikadurari dagokionez ere, elikadura osasuntsu ohitura horiek mantentzea ere asko kostatzen zaie, askok janari prekozinatua jatute bakarrik. Ez dakite, sukaldatzen, ez dakate gaitasun hori, pure bat imarroet berdurana, zenbat urru botako jot, zenbat porru botako izkio, zenbat patata, ez zenbat. Zenbat hori, kantidadeak abstraktua da, zenbat pertsona zeate bazkaltzen, ez? Hoi dana guk más o menos kalkulatu ite du, baina pertsona hauek galdu ite hortan. Bai, eta higienei dagokionez, pixkat osasunak lotuta, bai, higiene pertsonaleako ohitura horiek mantentzea asko kostatzen zaie. Baina bai, guk beti esate dugu laguntza egokikin autonomia maila potente bat eskuratu dezaketela, bai. Baina importante da beti, bizitzako etapa guztietan, jarraipena egitea arlo honetan pertsonen ongizate hori bermatu ahal izateko. Eta ongizate emozionala leheno pixkat esplikatu dizuet, bai. Kristo motxila zuten normalen pertsona hauek. Orduan, autoestima aldetikan, oso autoestima baxua ukitzauten normalian, eta behaien gaitasunekiko oso konfiantza baxua ukitzaute, ze normalen, como yo soy tonto, beti etortzia hitz horrekin, eta behin buruan daun, que yo soy tonto, esate yo no sigo para nada. Eta ez da, hola, zuk erakutsi bagizkiozu zertan dan ona. Eta denbora guztin hori egon bertzea erreferzu positibo hori egiten, pertsona hauekin, bai. Orduan, como yo soy tonto, y como no valgo para nada, y como no hago nada bien, asebetetze oso baxua dakate behien buruakiko. Bai, egun den guztin, ideia hori behaiekin buelta ematen hon barrezu, eta beti behaien parte positibo guzti horiek azaleratzen hon bartzea, bai. Eta agun ere ukitza dute behien etorkizunai buruzko oso ilusio txikiko edo gutxiko ikuspegi hori. Bai. Hemen ere oso importante da ongizate emozional hontan, behien laguntza beharren kontzientzia ukitzea. Pertsonak, ez badu, onartzen, mugako gaitasun intelektuala daukala. Eta laguntza beharko dula, gaizkiongo da emozionalki. Bai. Eta gero horreka emozionala dagokionez, esan dizuet lehen, emozioak erregulatzeko laguntza behar eukitzaute, batez ere estres maila handiak eta klaseko erritmoa eta maila horiek ez behin gaitasunetara egokitze ez danen, estresatu ite, eta estres hori nola gestionatu ez, batzuk hartuko dute jarrera izango da, pues no hago nada, y paso de la clase, eta beste batzuk izan hartuko dute, horren beste gogo de ni jarraitu nahen maila, etxean sartuko ditutela hainbeste ordu, burua juningo zaitela. Osea, batzuk gaixo bukatzen dute benetan. Vale? Orduan hemen ere, behi motxila hain handia dan, porretakiko eta frustrazioakiko oso tolerantzia txikiak atez, ze behien bizitzen, ite dituten gauza guztietan, frakasatzen nahi dira, eta inorrek ez dizkien normalean egokitzen, egite dituzten ekintzak, edo apuntatzen dian estreskolak edo gauza guztietan, azkenean betia porrota, eta betia frustrazioa. Eta egun, ataskautagatzea, eta emozioak kudeatzeko ere, zailtasuna dazkaten, emozio negatibo hauekin ere, ezakigu zer egin. Orduan, honek, pertsona askokin, ansia eta depresio kuadrok garatzen dituzte. Eta beste batzuk, osasun mentaleko beste gaixotasun batzuk. Dakate mutxila guzti honen gatikan. Orduan, horregatik bai hemen esate deula, oso importante da, refortzu positibo hori, saiatzeko motxila hori harintzen, eta pertsona horrek ere bere buruakiko beste ikuspegi bat eukitzeko. Bai, eta hola ere gaixotasun hauek eta saiatzen gara ebitatzen. Vale? Ongizate materiala dagokionez gu pixkat hemen formakuntzan eta lan arloan zentratzea. Orduan, ikasteko erritmo motelagok dazkate, bai, eduki akademikoak eta eskuratzeko eta finkatzeko denbora gehiago egituzte. Ez dute jarri dituko beste klasekiden erritmo berdina. Eta dute, mantxogo.
Dena praktikatzasunetik esplikatu da. Teoria gauza abstraktuak, aztu. Ez dute funtzionatzen, gero igonek hau esplikatuko izue superondo. Baina aztu gauza teorikoak, eta gauza dena bisualak eta praktikoak izatea. Eta bestela ez dute ikasiko. Vale? Orduan, eduki abstraktuak, laguntza beharko dute antolaketa hortan. Nik baldin mazkat azterketa astea, aparte beste ezakizen bat alde lan entregatzeko, ezakize etxeko lan, agenda antolatu imaket. Baina gogatu esan deula antolaketa hortan, galdu iteiala. Orduan, laguntza behar dute, behaiei azaltzeko bira. Pues, egun ontako gutxo gara saiatu hauek ikaste. Lana lehenago egin. Osa, pixka lagundu imarriozu antolaketa hortan, porque bestela ez dira ondo antolatuko iritsikoa gauzak entregatzeko azterketa eguna, eta ezakate ez zer egina. Vale? Gero, beste, kualifikazio maila baxugo aukitza dutela beste ikasleekin konparatuta, lan egin mota eta egokitzeko zailtasuna dauzkate. Hemen beste gauza importante bada, arauak, jerarkiak, eskubideak eta bete beharrak, zerbait abstraktua da. Osake arauak, igual ez dituzte arau betetzen, baina ez dituztelako bete nahi, sino ez dituztelako ezagutzen. Eta ez dituztelako ulertzen. Edo zu irakasle bezala ez, irakasle igual hola ezin diozu itzein, ez? Edukazio falta da. Aztu, ez duten nahi daiten. Guri ere botatzizkigute zaskak, hola. Nahi gabe, baina ez dira kontuatzen, behaiek. Vale? Eta gero, azkenan normalen nola kualifikazio maila baxu aukitze duten, behin gaitasun falta horien gatikan, normalen enplegu prekarioetan lana egiteko intzientzia handiagoa kate, bai. Eta aparte, lama lortze baldin badute ere, askotan enpresak aprobetxatu iten dira. Pertsona hauengan. Vale. Baina, gu beti bai esate dugu, formakuntza eta enpleguko prestakuntza ibilbide egokituetan funtzionatzen dutela pertsona hauek. Eta hori superondo esplikatuko gero igonek, eta nahi gustatzen zai bere presentazioa, osake balioko izue gero zuen egunerokotasunen aplikatzeko, bale? Gero, harreman sozialak, interpersonalak, komunikatzeko arazo asko azkate, zailtasun asko, ze pasatzea lagun batekin asagetu naiz, klasiki batekin asagetu naiz, ikeago, no? Soluzionatu magat. Ni nire ondokoakin asagetzen naiz, nire lankideakin, nire lagunakin, nire bikoteakin, egoera soluzionatzen saiatuko naiz, hitz egiten. Baina gogatu, komunikatzeko zailtasun hori dazkat, emozioa gestionatzeko zailtasuna dakat, nola gestionatzitut, gatazkak. Laguntza behar dute. Hau askotan pasatzen zaie, ni naiz zure super laguna, eta asagetu ingea, eta jazta. Nola asagetu ingea, eta nola ezakigu nola soluzionatu situazioa, pues ez gara lagunak. Eta ez gara lagunak inoiz gehiago ez, Ega ez gara hitzeiten. Eta igual da, nire lagun bakarra. Baina nahiago lagun gabe hon, soluzionatu baino, zezakin nola soluzionatu. Eta hori pasatzen da askotan, bale? Orduan, hori, pues harremanak sortzeko ere azkenian, zailtasun gehiago azkate, zezakiten nola hasi konbertsazio bat. Pertsona bat ezautze, eta zakin negabe hasite zaitziten, ez? Guri ate egite zaigu. Modu natural baten, gehiago gutxiko kostako zaigu pertsonan arabera, baina más o menos badakizu nolatea konbertsazio bat. Hauei asko kostatzen zaien. Ogun gu bai saiatzen gala elkartean, noizean mainite ditugu formakuntzak behaientzat, gaitasunik pixka garatzeko. Bai, hoi klasean oso zaila dakit, baina bueno, gu saiatzen gara behintzat hortan. Eta gero, arau sozial implizituk eta hitzigabeko seinalek interpretatzeko zailtasun pila bazkate, inoiz ez dituzte ulertuko ironiak, koletiak, indirektak, dena literalki hartuko dute. Osa, ez dituzte ulertuko. Ez erabili pertsona hauekin, porque literalki ulertuko dituzte. Osa, nahi gustatzen zait, zeak erabilizun adibidea, osa, zuk esate gaiozu, coge la puerta y nos vamos, zuk ze ulertzu, eta ireki, y me voy, ¿no? Hauekin gaute, atea hartu, y me voy con la puerta. Osa, hori iten dute, literalki ulertze dituzte gauzak. Bale, orduan, kontuz nola azaltzen dizkiegun gauzak, ze bestela igual gaizko ulertuko izu. Orduan, nik eta elkartean erabiltze dugun truko simple bada, lehenengo nik azaltzen diot, zerbait, azaltzen diot, pixkanaka, lehenengo pausua azalduko diot, eta lehenengo pausua egin duenean, bigarrena azalduko diot. Eta bigarrena egin duen, hirugarrena. Ez dizkiot hiruak segidan azalduko, zeliatu ingoa. Eta zerbait azaltzen diozunen, gero eskatu berari zuri azaltzeko, bere hitzetan. Baina hola ikusiko ez benetan ulertu du no ez. Horrek asko laguntzen dien.
Gero baita, claro, motxila hori dakarte baita lagunak ezazkat, lagunak nahi ditut, ze adin hortan, 16-18 urtekin, zure bizitza lagunakia. Orduan, ze pasatzea, daudela prest, eozer gauza onartzeko harremanetan, lagunak eukitzagatik. Orduan, mendekotasunen oinarritutako harremanak sortzeko kriston arriskua dakate, abusutan erortzeia, engainutan, manipulazio goeratan, guri baino etorri zitzaigun 18 urteko mutil bat, lehenengo aldiz etorri zen elkartea, eta guraso aizitzaigun esplikatzen aurreko asteburun lagunak eukitzagatik koma etiliko baten bukatu zula. Eta beste batzuk, dakagu beste bat, jalanean dago mutil hau, bere soldata daka, gurasoekin bizi da, eta nola harremanak sortzeko beste zailtasun azkaten, internetea jotzen dute, sare sozialeta jotzen dute, harremanak sortzeko helburuakin, eta se supone bikotea dakala, bikote hori ez du ezagutzen, ez da Euskal Herrian bizi, eta hilabetero 200 euro bialtzen dizkio alkilerrakin laguntzeko. Bera amak kontatu duzen badiru bialdun, eta 50.000 euro bialdu ditu. Vale, orduan oso vulnerablekia harremanetan. Bai, eta behakin nintzaiten saiatzea esaten, behintzat pertsona hori ezagutu, etortzea egun baten honea ez, eta ezagutuko dugu, amak esati dugu behintzat, nahi behar nintetxea etortze bada, nik ezagutu nahi dut, dirua bialtzen nahi za, ez, zure bikotea baldin bada, que no, ama, déjame. Es mi pareja y punto, no? Más o menos, irudikatzen da bizitza normalizatu badakatela, eta nahi horrek balio dit. Berari balio dio. Baina 50.000 euro bota ditu. Eta zakigu noa ez zeini ez ezer. Orduan, horako gauza pasatzea, bai. Orduan, trebetasun sozial horiek garatzea eta ingurune inklusibo eta seguruak sortzea, importantea da pertsona guentzat, ze bai da begin eskubide bat harremantzeko aukera eukitzea, eta horren alde saiatu gara sustatzen komunitatean parte izateko. Bai, ez da geixa, ez nahi zaizuei ardura hau ematen, baina bai dela importantea gare. Eta gero autodeterminazioa. Hain inseguro baldin maia, eta beti si yo soy tonto y si todo lo que hago mal, erabakiak hartu baita, bete gaizkin goitut. Eta erabakiak hartzeko modu egoki baten eta modu autonomon hartzeko laguntza behar dituzte. Guk hemen beti esati dugu, situazioa zein da, hau. Ze aukera posible dazkazu, edo ze erabaki posible dazkazu, egoera honetan, ez? Lehenengo behai guzten diogu esplikatzen. Eta behai okurritzu zaio, aukera bat. Normalean bat edo bi, gehiago ez. Eta guk laguntzen diogu abaniko hori irikitzen. Erabaki hartzerako garaian, ze aukera posible gehiago dauden. Eta saiatzega laguntzen, adierazten behai, aukera bakoitzaren alde positibo eta negatiboak zein dian. Ze baiek ezakate aurre ikusteko gaitasuna. Orduan, zuk igual esate jozu, kontu zemen, ze eskaira daude, eta eskairak ez baituzu ondo geisten, ez igual hanka puskatuta, igual hobetoak aztu, pute aldapatik, egexago ingo zaizula eskaira geistea baino. Ez, ni eskaira eta ondo moldatuko naiz. Baina eskizien ez duela una doblatu, eta hobeto aldapatik jetxi, eroringo zehala. Ez, nahi horietzait pasako. A mi eso no me pasara, beti hoi erabitzute. Azte eskairetatik geisten eta eroriten dira. Eta hoi, pasatzen da. Eta pasa arte behaiei ez dute ikusten. Ez zituzte aurre ikusten. Situazio guzti horiek. Bai, orduan, erabakiak hartzako momentun, saiatu abanikoi zabaltzen behaiei, eta erabaki bakoitzaren alde honak eta alde txarrak zein dian baloratzen laguntzen. Eta gero ja behin, hori eginda, normalean erabaki egokiak hartzaitute. Baina lagundu behar diezu abaniko guzti hori zabaltzen. Bai, orduan, honeko baita eragitu, bizitzako helburu eta espektatibak ere askotan errealak ez azkatela. Bai, eta aurre ikusteko eta ondorioak aurre ikusteko eta alternatiba ezberdinak planteatzeko ere zailtasunak eukitze dituztela, bai? Orduan, hemen beti esate dugu laguntzekin bizitza autonomo bat eraman dezakete, baina laguntzekin. Bestela ez dituzte erabaki onak hartzen. Bale? Garapen pertsonala. Hemen esan deuleno, adin kronologikoa eta adin intelektualan arten desfasea daula bai, behin adineko pertsonak baino infantilagoak izaten diala normalean, orduan garapen txikiagoa eukitzen dute ere, garapen pertsonal hontan, eta hemen asko basatzen da familien gehiagizko babesa baten dela. Familiek sobreprotegitu dituzte. Hoi fijo ikustezuela eskoletan. Guk beti esate dugu familiei, zuet zauden momentun, bera gai izango da, bera bakarrik inorren laguntzei gabe, zezuko antxertan laguntza pila bat emateizkiozu, hoi egiteko, eta familiak esateizu, ez.
Eta gu, bale, eta ez da hobeto zu zauden bitartean pertsona hori entrenatzea, eta autonomia hori garatzen laguntzea. Eta, bueno, baina nola ez duen esfortzu hori hartu nahi familiak, askotan. Ya hará, cuando yo no esté, pues ya hará, o alguien ya le ayudará. La familiak hori atzia. Orduan, eta hemen fijo ikusiko ez duela, osea, familiak sobreprotegitza dituzte pia. Orduan, saiatu gara beti pertsona hauek estimulatzen garapen hori lortzeko. Eta guk elkartean dakagu, mutil bat. Desgaitasun intelektual moderatua dakana, bai? Osea, oso nivel bajua. Eta pertsona honek lan kontratu bat daka 8 ordukoa. Eta pertsona hau bea bakarrik joaten da etxetik lanea egunero. Eta pertsona hau gurekin bakarrik etortzen da oporreta. Eta zuk esan diozu, dutxara. Eta bakarrik dutxatzen da. Dakazuko amiseta zikina. Bale, orduan aldatuko dut. Baina beste pertsonak askok, mugako gaitasun intelektuala dakatenak, edo desgaitasun intelektual arina dakatenak, ez dira gai. Autonomia maila hori eukitzeko zergatik. Sobreprotegituta ondianako. Bai, orduan, gudak hau jendea mugako gaitasun intelektualakin amak egunero kafesnea berotiten diola. Puntu hortaraino daude. Situazioak, bai, eta 35 urteko mutil bat eta zain naiz. Bale, orduan, hemen ere, saiatu gara pertsona hauek estimulatzen, hezkuntzan ere nibilbide egokitu horiek bilatzen, ze egokitzen baldin badizkiegu materialak eta pertsona hauek garapen pertsonal hori garatzea lortuko dute. Eta jarduerak arrakastaz betetzeko eta produktiboa eta sortzailea izateko laguntza behar dute. Baina, ikusten dutenen laguntza horiekin aldetela, kriston pila motibatzea, egin autoestima aldatzen doa, eta ja konfiantza hori hasten dira hartzen behi buruakiko, bai? Horregatik oso importantea da, beti errefortzu positiboi. Nik hortan asko saiatzen naiz behintzat, aipatzen, edo saiatzen zuei, buruan sartzen. Bai, orduan, hori, garapen pertsonal esanguratsuk lortu ditzazketela, bai? Eta gizarteratzeakin berdina pasatzen da, azkenean, gune gabe komunitatean automatikoki integratuta gaude, ze bagea edozein gestio egitea, edozein papeleo, edozein apuntatu nahetela ez dakiz taldetan, zoaz, galdetzen dezu, esate izue, hemen pausa hauek jarraitu behar dituzu, egiten dezu, eta punto, ez? Pertsona hauei asko kostatu zaie. Ze pausoak denak segidan esplikatzeizkiozunez, ez dakiten nola garatu bagitun gero, ze behar du pausoz pauso esplikatzea. Orduan, hemen asko ikusiko zu igual matrikulak eta egiteako garaian. Ez dakit normalean gurasoekin egiten dituzten edo ez matrikulak, baina behaiek bakarrik ez dira heliak egai izango. Bale, matrikula horiek aurrera eramateko. Edo bestela rol komunitarioak baita behaien gaine hartzeko laguntza beharrak aukitze dituzte. Eta alde lanak itea tokatzen zaizkienen, pertsona hauekin ez dute hartuko iniziatiba hoi. Venga, banatuko dugu lana hola, ez estrukturatuko dugu lana hola, ni arduratuko nahi zontaz, ez pertsona hauen ixilik, itxoiten. Zein marreten, taldekidek ze esate jaten, eta gai nahi zen esate jaten egiteko. Bai, orduan nik uste hori nasko ikusiko ez dutela taldeko lanetan. Eta gero, harreman saren eta zerbitzun laguntza behar gaukitzen dutela, guk adiez akompainamenduak eten ditugu. Dantzan apuntatu nahet. Bale, guazen behiratzea zure egian, dantzaiteko ze aukera hauen. Guazen behiratzea, eta behiek behiratzea dugu. Bale, gustatzen zait talde hau. Bale, guazen galdetzea eta berarekin batea deitzen dugu. Lehenengo hasi guk deitu aurretik azaltzen diogu zer dan esan barguna. Eta nola, eta praktikatu egiten dugu. Eta jabein behar seguru sentitzanen deitzen dugu. Eta hola, pixkanaka behin autoestima ere lantzen duzu eta gaitasun hori garatzen diozu, ez? Komunitateko ekintzutan parte aktualizateko. Bai, egun, saiatu bakea, sistema horiek egokitzen, pertsona hauek ere integratuta goteko. Nire apuntatze naiz dantzako talde baten, baina gero dantzako taldeko azalpenak ez baldin badaude egokituta nire gaitasunetara. Ego klasekideak ere, beste interes batzuk baldin badazkaten, nireak ez dianak. Ez klasea jarraituko, ez klasekidekin ere naiz seguru sentituko, ez da gustora sentituko, hori ere ez da. Komunitateko ekintza baten parte hartzen nahi naiz, baina gizarteratuta, gizarteratuta ez nago, ez naiz taldearen parte. Bai, saiatu gara beti gauza horiek egokitzen, eta aldan neurrian, karo. Ena ezin nahi, baina bueno, aldan neurri saiatuko gara gauzatxo horiek egiten. Eta azkenekoa behain eskubidena, hemen asko kostatzen zaie, aurre ikustea kostatzen zaien bezala, identifikatzea begin eskubidek noiz dauden zapalduta eta noiz ez. Horta laguntza behar. Bai, orduan, eta begin eskubide badala gaina, begin behar horiek, edo laguntza behar horiek eukitzea eta aitortuta eukitzea.
Bai, eta hortarako modu bakarra gaur egun desgaitasunan ziurtagiria da. Ez dago beste aukerarik. Desgaitasunik gabe ez dituzte apoioa jasotzen. Helduaroan. Vale, hortaz gero hitz egingo dugu. Orduan, saiatu behar gara laguntza pertsonalizatuk eta malguak sustatzen hori dalako behar dutena, eta hori, eskubidei dagokionez bai. Orduan, guk hemen beti esate dugu, engranaje guzti hauek ez badeu batea funtzionatzen, pertsona ez da ondo. Bai, denok batea imar lana, sistema guztik, pertsonak, dena batea ondo oteko. Eske bestela, aurreko guztia azalduetena ez bada ondo, edo ez badago hartatuta, pertsona ez da ondo. Bai, horregatik denok gu beti saiatzea laguntza sistema guztien artean sarean lan egiten, eta apoio, baldintza erraztatzaileak esate duenen da, apoio eta laguntza horiek ematen, pertsona ondo oteko helburu horrekin. Vale? Orduan, pixkat jasartuko gara diagnostikoan garrantzian eta prozeduran. Vale. Hemen lehenengo gauza da, pertsonak ulertu behar gula, zea izaion pasatzen. Ze asko tortu zaizkigu esaten, es que me pasa algo, y no sé qué es, ez dakiz zeba, nei bizitza ez zaitateatzen, nera ineko onera nahi jute zaion bezala, behak modu egexo baten dijoa bizitzan aurre ez, batokatzen zaion etapan arabera, aurre egiten egoera ez duginei, eta nei, ez zait, pasatzen, nahi pia kostatzen zait, ez? Orduan guk beti esateu lehenengo gauza dela, laguntza behar horiek nundi datozen ulertu behar dugu. Bai, eta behin ulertuta dakaunen, situazioi aurre ingo jogu. Baina lehenengo izena jarri behar dugu. Ze pertsona asko tortu zaizkigu izenik gabe. No sé qué me pasa esaten. Orduan, nola lortu diagnostikoa, ez? Alde batetik, froga objektibo daude, koziente intelektual hori demostratzen dutenak, 70 eta 85 puntun artean kokatuta daudela, bai? Hortarako, froga horiek gero diagnostikoan, desgaitasunean erabiliko baldin badia, Urrengo diapositiban esplikatuko dizuete, baina oso importantea da osasun arloko profesional batek eginda dautea. Bestela desgaitasunerako ez du balio. Berritzeguneko txostenak ez du balioko. Bale, eta jarri dira honekin oso zorrotzak. 2022an atea zen desgaitasuna baloratzeko dekretu berria, eta Gipuzkoan behintzat, diputazioa oso zorrotz dabil. Eta esango nuke Araban eta Bizkaian, baitare situazioa ez dela egesa, zer askotan ere ditze digute familiek edo Arabatik eta Bizkaiatik, eta gehiago kostatzen zaie Gipuzkoan baino desgaitasuna lortzea. Bale, orduan, osasun arloko profesional bat, psikologo klinikoa, eta honbargu kolegiatuta eta espezializazio horretan kolegiatuta. Psikiatria bat, neurologo bat, bai, orduan, osasun arloko bat izan behar badu, esate dugu, noa jungo geha eskatza diagnostikoa, osakietzara, no? Nei bintzan logika, osasunak loko aldima, osakietzara, noa. Ogun, hemen dakau, boro biloktan dakagun, beste problema bat. Osakietzara jute geha, mediko kabezerakoa esplikatzio ze pasatzen zaion, interkonsulta egiten du osasun mentalea, ze psikologoak hor daude, psikologo klinikoak dianak osasun mentalean daude, interkonsulta egiten du, abegingo zoion pertsona honi diagnostikoa, ez behaiek ez daudela hortako, daudela lanekin atope, eta ez diala sartuko hain diagnostikoak itea. Egun daitze gute eta esate gute ez diogu diagnostikorik ingo, galdetu neurologian. Neurologiara begiro interkonsulta eta erantzuna berdina. Bai, hau ze pasatzea pribatura jun bat dula, diagnostikoak itea. Baina, pribatuan, koste ekonomikoak. 200 eurotaz zitziten da. Eta zeina azka 200 euro bat batean diagnostiko baten bakarrik urteko. Gainea, 200 euro CI-froak iteko, koefiziente intelektualak iteko. Igual, gero desgaitasuna ere eskatzeko beste froga osagarri batzuk behar ditugu. Beste diru gehiagotu behar dugu. Bai, orduan, hemen gabe bukle baten, gu behintzat Gipuzkoan diputazioakin lanketa egiten nahi geha. Printzipioz, diputazioak esateu, beak ez hor ez dakala esku hartzeko, osasun arlokoa dela eta osakidetzak erabaki behar dula. Eta beak eskatzen dizu, dekretuak eskatzen duna. Ez lokein. Hemen gaude beste burruka bat esartuta, azkenean beti bezala, pertsonei eragiteiela. Vale. Eta gero bigarren partea da, ze froga objektibo hauekin goatu esan deula, koefiziente intelektuala 70 eta 85 kokatzen dela. Eta desgaitasun intelektuala azten dela 70-etik bera. Orduan,
Koefiziente intelektuala honekin, iristen dira gehienez, 25 puntutara, bai, balorazioan. Eta desgaitasuna onartuta ukitzeko 33ra iritsi behar. Orduan, 25etik 33ra nola iristen ja? Laguntza beharren txostenakin. Bai? Guk gizarte langile bezala txosten sozialak egiten ditugu, eta lehen esan dituten egokitze ahalmen edo gaitasun horietan defizita egon behar duela 18 urte baino lehenago adierazita, hauek dira arloak, bai? Trebetasun akademikoak, lana, zainketa pertsonala, etxeko bizitzan, trebetasun sozialak eta pertsonen artekoak, baliabide komunitarioen erabilera, helduaroari dagozkion erantzukizunak hartzea, osasuna eta segurtasuna, diruaren kudeaketan eta administrazioa, autokontrola eta aisialdia. Arlo horietan gutxinez bitan, egokitze horietan defizita eduki behar dute, gaitasun falta eduki behar dute, laguntza behar dute. Bai, eta oso importante da, txosten hori ondo garatuta edukitzea. Ze ez du edozein txosteneko balio. Bale, osa gu hontan, denboa pasatze dugu, pertsona 3-4 aldiz zitatze dugu ondo zautzeko, ondo hartzeko informazioa, eta dana, bai pertsona eta bai familia zitatze ditugu, txosten hori ondo osatzeko. Ze bestela, hala ere, asko kostatzen zaigu desgaitasunak onartzea, eta azkenekoak, de hecho, atzea botatzen egia Gipuzkoan. Bale? Orduan, asuntoa ez da berreixa. Orduan, desgaitasun balorazioa zertako lortze dugu. Ze gauza da, diagnostikoa ukitzea, ni jakitea mugako gaitasun intelektuala daukatela, baina nik apoioa jaso nahi baditu sistematik, desgaitasuna akreditatuta eduki barret. Orduan, helburua zein da, 133 hortara iristea. Guatu, proba objektiboekin bakarrik 25 iritsiko naizela. Eta 25koakin ez dakat eskubiderik sistemako laguntza jasotzeko. Bai, orduan, txosten sozial hori edo beste txosten bat behar dugu. Holakotan, gure txostenaz aparte, pertsona hori ibili baldin bada lanbide heziketa batean, edo beste psikologoren batekin. Oidanak txosten guztiek biltzen saiatzen gara. Eta aldegun kompletona eta arlo ezberdinetan pertsona horrengan identifikatu dira zailtasun horiek adierazteko, bai. Baldintzak desgaitasuna tramitatzeko dira EAEko egin baten erroldatuta omarrezula, eta dokumentu bat eduki barrezu bai, aurretik ja diagnostiko hori egin dauki barrezu, esaten desgaitasun bat eduki dezakezula. Bai. Orduan, zer da neurtzen dena desgaitasun horretan? Pertsona urritasun globala, jarduena mugak, parte hartzeko murrizketak eta testuinguru faktoreak, bai, oztopo horiek identifikatzen dira. Eta zer da, aurkeztu behar duguna eskaera egiten dela oinarrizko gizarte zerbitzutan, bai, presentzialki. Gero pertsonak firmatu imagu, tramitea martxan jartzen denean. Bale, beak onartu behar du, tramite hori martxan jartzen dela. Hor, zer da aurkeztu behar duguna? Ba, tramite hori eskaera horria egiten dena, parte hartzeko hori du behar dugu, test bat bestela, ebaluazio bat bete behar du, momentuan emate dizkizu eta galdera batzuk erantzun bagitu. Gero, mediko kabezerako eskatzen zaio txosten bat iteko, simple dela baita eta ohituta daude hortara egitea. Eta gero, esan ditugun espezialista guztin txostenak. Ba, frogak, ECI frogak, gure txosten soziala, lanbide heziketako orientatzaileak egindakoak, nire psikologoa, bere garaien berritze gurekin dakoa, pedagogo batekin ere ibili nintzen, dena. Aldan gehiena, dakagun informazio guztia saiatuko gara aurkezten. Bale? Eta hola, lortu dezakegu, desgaitasuna lortzea pertsona hori. Zeba importantea, desgaitasuna onartzea. Ze ematen dio pertsonai, ez? Ze ate irikitze zaizkio. Alde batetik daude, oposak eta espezifikota sartzeko eskubidea dago. Lanpostu publikoak ateatzen dianen, lanpostu publikoen 7% dago horreta desgaitasuna dakaten pertsonentzat. Bai. Eta 2% da desgaitasun intelektuala dakaten pertsona horientzat horreta dagoela. Hemen ze pasatzea beste marreoak. Beste bat. Oain hasi dira, oinarritan, atatzeianen oposaketak, oinarritan espezifikatzen hasteia basetan, desgaitasun, oza, 133 hori onartuta eduki behar dutela desgaitasun intelektualagatik. Eta goatu esaten ari gara froga objektibotan 125 iristen diala. 33a beste gauzekin konpletatzen deula. Zemugako gaitasun intelektuala berez ez da desgaitasun intelektuala. Orduan, 2 hortatik kanpo gelditzen ari azken aldi. Baina, egun, 7 hortan imagituzte azterketa, baina ari gara esaten lanbide heziketako klase bat jarraitzeko zailtasuna baldin badazkate, hasi prestatzen oposaketa bat beste dozeinek prestatuko genuna bezala. Imposible.
Orduan, hemen inbeharren, aplikatu barren diskriminazio positibo bat, ez? Desgaitasun intelektuala dakaten entza guztirateako ditugu 5 plaza. Eta 5 plaza hauetatik izango dira, 2 mugako gaitasun intelektuala dakaten entzat, beste bat ezakizen entzat, eta bestia ezakizen entzat, erabaki dute limiteak kentzea hortikan, eta desgaitasun intelektuala rekonozituta dakaten entzat, gorretzea plaza guzti horiek. Bai, eta horregatu dira, pixkatok, berriz ere limboan. Zer eragiten du baita desgaitasun aukitzeak? Deskontuta abantaila sozial batzuk dauzkate, hezkuntza eta prestakuntza egokitura salto egiteko eskubidea emateie, enplegu babestuan lan egiteko aukera ematen dira. Hoi dela superimportantea, porque guk askotan lanbide heziketetatik deitze gute esaten. Hau oain praktiketari aldu baet, eta no abialduko ditut. Zehozein enpresetan, honek ezin ditu praktikakin. Orduan guk beti olakotan gonbidatze dugu aldan neurrin, enplegu babestura bidaltzea praktikak egitea, ze gero ere lana hor inbeharko du. Ze beste dozein enpresetan ezingo du lan hain. Ez du erritmoa jarraituko, ze seguramente enpresa ez da egokituko bere behar horietara. Bai, eta gero gaina enpresek ere hobari ekonomikoak dazkate desgaitasuna dakaten pertsona kontratatzagatik. Desgaitasuna onartuta auki dute guzti honetarako. Hori da. Bai. Horregatik lehenengo imarra borroka hori lortzeko, gero ate guzti hauek iriki ahal izateko. Zer gaur egun sistemak ez du beste aukerarik ematen apoio horiek jasotzeko. Bai. Mugako gaitasun intelektuala dakatenak, desgaitasuna orain arte lortzen dugu. Saiatzen, azken aldin, oztopo geukitzen. Bai, azkeneko 2 hiruak, bai, hor gaude burrukar, horregatik, hain gaude diputazioa esaten, atzea botatze bai guztua izteite dugu hauekin. Hori da. Hori da. Oza, gabinete pribatuek ere, oain nahi dia, diputazioa, gabinete pribatu horiekin, txostenak gaizkin dituzten horiekin, bilerak antolatzen nahi dia, esplikatzeko ondo, txostenak nola imaituzten. Horrega, guk esan genien, bale, atzea botatzea dituzte, bale, ez dituzte txostenak ondo egiten, baina esan, txostenak nola nahi dituzten ondo egitea. Zer bestela, eske, gaude denba guztin pertsona guei, oztopok jartzen, eta gaina zakate alternatibaik. Porque hau bialtza da, ezakizen enpresata, elektrizista ez dela, abertza ditu izun. Ez du jakingo bere lan egiten. Bai. Eta gero ere, aldundiak daukate bizitza independenterako programa. Pertsona hauek ere, helduaroan, gu independizatzea bezala, behek ere independizatzeko eskubidea dakate, eta zerbitzu bat dago, programa bat dago, integratzaile bat juten dela pertsona horren etxera, eta laguntzen diola gauzakete, bai. Baina, programa horren parte izateko, desgaitasuna onartuta ukitzea derrigorrezkoa. Eta beste prozedura bada, mendekotasunana, hau, oraindik handa zailagoa da desgaitasuna baino, desgaitasuna dakaten pertsonentzat bideratutako pixu tutelatuta junai badu, mendekotasuna ukitzea derrigorrezkoa da, eta gero badago beste prestazio ekonomiko bat etxean autonomia hori garatzeko eta pixka komunitateko parte hartze hori sustatzeko prestazio ekonomikoa dago pertsona bat bere etxea guteko hortan laguntzea, eta hortako ere mendekotasuna ukitzea derrigorrezkoa da. Orduan, hemen pixkat, hezkuntza hau eskatu zigun Begoñak sartzeko, hezkuntza ibilbidea mapa guk hau erabiltze dugu gurasoekin. Etortzen nianen DBH-ko garaian, ez, zer egin, nire seme alabakin, zer erabaki hartu. Orduan, normalen etortzen dira DBH-ko garai hortan, izan daiteke egokitzapenik gabeko ibilbidean egotea, izan daiteke dibertsifikazioko gelan egotea, ez? Eta guk esate jo, bale. Baina aukera dago, DBH-ko titulua, ze askotan, eskoletan DBH-ko tituluak oparitu egiten dira, batzutan pasaitea. Orduan esate jo, bale, DBH-ko titula lortze baldin bau, pertsona hori, ikasle hori obligatuta dago, edo batxilergora edo erdi mailara jutea. Baina, gero ez dira, erritmo horiek eramateko gai, eta gaina gero bizitza praktikoan ere, bale, titulazio hori lortuko dute, lortzen baldin badute, baina ezingo dute hortaz lan egin. Bale, ez badu DBH-ko titula lortzen,
ze alternatiba dazkagu. Alde batetik daude zereginen ikaskuntzen gelak, bai? Eta hemen pertsonari emate diozula gehienez 4 urtez aldia egon gela hauetan, orduan pertsonari emate dizkiozu beste 4 urte garatzeko, autonomia hori sustatzeko, ez? Denbora hori, behar duen denbora hori ematen diozu autonomia maila garatzen juteko, edo beste aukera dago oinarrizko lanbide heziketara joatea. Eta hemen ere bi aukera dazkau, 2 urteko lanbide heziketa ohikoa, edo adibidez gero Igonek esplikatuko dula 3 urteko oinarrizko lanbide heziketa barkatu. 3 urte hauetan ematen da, 2 urtetan ematen da berdina, baina urte bete gehiago. Orduan, ikasle horrek ere daka denbora gehiago eduki berdinak ulertzeko. Bai, orduan guk beti gurasoei esate dugu, ikaslean arabera, pertsonan arabera, ibilbidea egingo duna, edo gomendatzen dugun ibilbidea diferentea da. Baina normalean, guk gomendatzen dugu lehenengo zereginen ikaskuntzen geletara jutea, ze pertsona horrek urte bat behar badu, urte bat egongo da, 2, 3, edo lau. Baina, behar duen denbora, helduaro hori pixkat salto emateko eta gaitasun horiek lortzeko, zereginen ikaskuntzen geletan emango zaie. Eta gero hortikan, oinarrizko lanbide heziketara ingo du salto. Eta behin, lanbide heziketa lortuta, DBH-ko tituluan ekibalente bat eukiko du. Nivel berdina iritsiko da, baina denbora gehion. Eta gaina ikaslei, suposatuko jo, esfortu askoz gutxigo, bere buruakin askoz hobeto sentitukoa, eta motxila erin dengo jozu. Eta gaina, gela horietan seguramente lagunak ingo ditula. Gaina. Ni hemen beti pixka galditen naiz. Baina hemen behar da, berritzeguneko mapan egotea. Ez? Hemen zuegeik hobeto jakingo ze. Hori da, berritzeguneren bitartez juten dira, baina ez da errorrizkoa esgaitasuna onartuta eukitzea. Ez banaiz konfunditzen, Bueno. Hemen Igonek pixkat gehiago lagunduko, gero esplikatuko du behazi gelako irakaslea dela, hortzak eskolan. Baina, gu bai saiatzen gala gurasoei gomendatzen ibilbide hori, iruditzen zaigulako pertsonai ematen diola urte batzuk heldutzeko eta gaitasun horiek eskuratzeko. Eta sistema aldan neurrin exigitu ere pertsonei laguntza horiek emateaz, bere obligazioa da azken finean. Osake hoxe. Eta gero ja pixkat asartuko naiz, ezakitela denboraz nola ni joan, pixka gutaz hitzeitea, bai? Hortza elkartiataz. Gure helburua azkenean da, pertsonen autonomia pertsonala eta soziala sustatzea eta behien eskubidean aldeitea, bai? Bere garaien, guraso elkarte bezala sortu ginen, baina gaur egun 2012az geroztik pertsonen elkarte bat gara, eta junta direktiban behaiek daude. Bai? Mugako gaitasun intelektuala dakaten pertsonak daude. Eta gure lehendakaria mugako gaitasun intelektuala dakaten pertsona da, oposaketak aprobatu zitunak, eta diputazioan lanean da bilena. Bai, orduan, guk beti esate dugu pertsonen eskubideen alde eskubide horiek aldarrikatzeko gaudela. Eta azkenean, bestela ez dakate foro bat, nun ez, behien ahotsa entzungo dan. Saiatzen gara laguntza hori integrala ematen eta disiplina anitzetakoa ematen saiatzen gara. Beti behien bizikalitatea bultzatzen eta sustatzen erabakietan parte hartzea. Bai, elkarteak erabaki potenteak hartu behar dituen junta direktibak hartu behar ditu. Eta junta direktiban behaik daude. Orduan, saiatzega abaniko hori berriro zabaltzen, gauza bakoitza esplikatzen saiatzega aldan modu xinplenen lektura fazileko dokumentuak eta erabiltzen saiatzen gara behaik ondo ulektualizateko eta dena aldan bisualena izaten, eta erabaki horietan parte hartzen dute. Bai, eta gero beti elkarlana. Sarean ez badeu lana egiten, gure lanak ere ez du ezertako balio. Eta guk ere ezingo dugu gure lana ondoin, ez bagea besteekin komunikatzen eta elkarlanen lana egiten, bai. Orduan, guk horregatik gure metodologia beti izango da. Pertsonan oinarritutako arreta eredu bat erabiltzen dugu, eta horren arabera, arretako plan pertsonalizatu bat egiten dugu pertsona bakoitzarekin, beti bere bizitza kalitatea bermatzen eta sare lana sustatzen. Bai,
Gero hemen ja esplikatuko izkizuet, motxian, programa eta zerbitzu dazkagun, behien beharren arabera diseinatu ditugunak. Orduan, lehenengoa da, informazio, valorazio eta orientazio zerbitzua. Bai, hau da, norbaitek deitzen dunen, eta konsulta bat iteko. Dakat, ikasle bat, ez dakit, rasgo hauekin eta zalantza dakat, izan daiteken edo ez, MGI dakan ikasle bat. Edo ez dakit oso ondo nola egokitu klasean edukia. Edo ez dakit, desgaitasuna martxan jarri edo ez, edo nola lortu diagnostikoa. Bai, lehenengo elkarrizketa horiek eta lehenengo kontsulta horiek zerbitzu honen bitartez egiten da. Zerbitzu hau ez da ezer ordaintzen. Bale, behin etortzagatik elkartea o konsultaitagatik ez dugu ezer kobratzen. Eta hemen, eguna izta Gipuzkoan egon, bai Arabatik eta Bizkaitik eta inkluso Nafarrotik ere askotan deitzen digute. Konsultak egiteko egun. Ez da, ez izan Gipuzkoakoak deitu lasai. Bale, eta gero ja bai, hortik aurrea, urrengo zerbitzu eta programetan parte hartzeko bazkidetza eskatzen diegula pertsonei, bai, bazkidetza 6 euro dia hilabetean, eta zerbait behar degulako guk sustengu bezala, bai. Orduan dakagu gizarte eta hezkuntza arloan esku hartzeko zerbitzua, ageta plan pertsonalizatu hori egiten dugu pertsonarekin, eta berak permititzen duen 8 arlo lehen esplikatu dituten ongizate fisikoa, eta hori danak kontuan hartuta eta pertsonak permititzen dizun arloan lanketak egiten saiatzen gea, bai, garapen pertsonal hori sustatu ahal izateko, eta behin integrazioa eta parte hartze komunitarioa sustatzen gea. Bai, behin komunitate naturalean, baita elkarteko pertsonekin, aisialdi zerbitzua daukagu, oporraldi programa daukagu, eta gauza guzti horiek egiten saiatzen gea. Gero aparte, sentsibilizazio zerbitzua daukagu, gaur honeatok nahi zen bezala txarla hau ematea, beste toki batzuta ere jute gehalako, edo voluntariotza azokak iten ditugulako, eta gauza guzti horiek. Eta gero dazkagu, bizitza independenterako laguntza programan, 25 plaza itzartuta Gipuzkoako Foru Aldundiakin, 25 pertsona bizia modu autonomo baten, behaie bakarrik, bikoteakin edo lagunekin, edo gela konpartitzen. Modu autonomo baten, eta jute zaie astean 2 orduz, integratzaile bat, bizitza autonomo horretan laguntzea. Eta gero aparte, elkartetik ere gizarte langileak daude esku hartze horren atzean. Eta berdin, etxe bizitza zerbitzua kasu honetan dira pixu tutelatuak dira, pixuak gureak dira, eta dazkagu 6 plaza errenterin, eta beste 6 Tolosan. Eta hor dago integratzaileak daude, 375 eguneko zerbitzua eskaintzen dugu, eta 12 plaza daude. Eta gero azkenik dago elkarte mugimendu bat. Saiatzega, azkenean elkarte mugimendu oso importantea, behin artean juntatzeko, identifikatzeko ze behar berri dauden, eta behin ahotsa altxatzeko, porque ez dago beste modurik bestela. Eta, oso izan da nire aurkezpena. Hemen utziet QR bat, mesedez eskatuko izuetela, betetzeko dela, inkesta bat, minutu baten betetzen dana, guri balio digula, nik sartzuten txapa guzti honek, baloratzeko zerbaitetako balio nu ez, betu alizateko. Hor utzi izuet gure bulegoko telefonoa, eta horiek dira gure korreoak. Bai, Maiderrena eta Neria. Zein konsulta doak azuela, aldi guztu idatzi, bai. Eta azpiko da gure web horrieko enlazea. Bai, hor ere, gero pasako dizuegu, aurkezpen guzti hau emango zaizue, eta mai gainen utzi dizkizuegu ere foietoak, eramateko eskoletara, bat emati igual gehiago zaudetela maietan jarrita gehiago dazkagu, bale, jasota, osake hartu, eta erabili, bale. Nik usteet balio egia dela, hoi sortu deunetik jende gehiago tortzen nahi zaigu behintzak galderakitea, osake erabili lasai, bale, eta gehiago behar behituzu eskatu. Bale, listo. Zuei. Nengoet, agutzi. Horberko ez dut. Laguntza beharko, ez dut asmatzen.
Bai. Bai. Piztuta dago. Bai. Bai. Vale. Kaixo, bai. Pasatu. Vale, bueno, egunon, eskerrik asko Leire. Bai, orain ere txanda izango pixka bat, behin perfil hori definitu dugula, pixka bat nik kontatuko dizuet, hortzadarren nola lan egiten dugun, bale? Da gure egiteko forma, ez dakit formula magikoa izango den ez, baina orain arte egin izan duguna, balio izan digu, batez ere perfil hauei irtenbide bat eman alizateko, vale? Orduan nire izena igon da, lanbide heziketako irakaslea naiz, gelatan ere bai ibiltzen naiz, orduan baditut perfil ezberdinetako eredu batzuk, bale? Orduan, bueno, pixka bat hemen kokatzeagatik lanbide heziketan ez, hortzarrek ditun heziketa zikloak dira oinarrizkoak edo hasierako heziketa ziklo horiek, bai, orduan, zentzu horretan baditugu bi aukera ikasle hauentzako, bale? Azkenean beraiek matrikulatzen direlako eta ez dakigu nora iritsiko diren orientazioaz balin bada bide egokitik egin, ez? Familiak hautatzen balin bauten aita nahi ez, nahi dutela jun hasierako heziketa ziklo batera, berdin zaie ziklo hori egokituko zaion ikasleari edo ez, nahi dutena sartu. Aber lortzen duen titulo bat, ez dakit zer, orduan, hasieratik hortzadarren egiten duguna da tituloari kenduko diogu baliokide hori, ez? Oazen, garapen batzuk irabaztea eta ez titulo bat. Vale? Gaitasun horiek garatu baritu gero lanpostu batera iristeko. Vale? Orduan, kasu horretan, oinarrizko lanbide heziketan soldadura, elektrizatea eta mekanika daukagu, baino 3 urtekoan soldadura daukagu ere. Vale? Orduan, hortze gertatzen zaigu, kurrikuluma berdina dela, 2 urtekoan eta 3 urtekoan ere, bai, ze lanbide heziketan ezin dugu kurrikula murriztu, bete behar dugu nahita nahi ez kurrikulum horrek esaten duna, vale? Baino 3 urteko horretan, baditugu aukera eta ditugu ordu batzuk erabiltzeko nahi ditugun bezala. Gure kasuan, ikaslearen edo ikaslegoaren arabera moldatzen ditugu ordu horiek, baina adibidez Leirek esan duen bezala, osasuna, higienea eta gauza guzti horiek eta gero kirola egiteko edo bizitza aktibo bat egin alizateko guk bideratzen ditugu ordu batzuk astean zehar behintzat hori egin alizateko. Eta hor bai, antzematen dira ikasle horiek behar dituzten behar guzti horiei nola erantzun. Bale? Azkenean, izaten gera ikasle horien kontzientzia. Bale? Adibidez, aurreko egunean bati esan nion, egunon, nahi bali madezu, oia hola uki, erabaki barezu edo goizero orraztu, edo hartu txanda eta ia moztu. Aurrengo egunean, ia moztuta ekarrizun, eta pasazun astebete hola. Vale, orduan, iristen da momentu batera, gu izan behar gala beleien konzeitzia eta lagundu barri dugu bide horretan erabakiak hartzen. Vale, ze bestela juten dira aurrera eta aurrera. Vale? Orduan, kasu horretan, gure aukera bakarra oinarrizko lanbide heziketari buruz hitz egiten dugunean eta baita erdi mailan dala gure kasuan, aukera bakarra izaten da metodologia egokitzea perfil hauetara. Vale, orduan aurrerago azalduko dizu nola egokitzen garen. Vale, orduan goi mailako heziketa zikloak ere bai jarri ditugu, gure kasuan ez ditugu, baina jakin badakigu horrelako perfilak iristen ari direla, orduan ere prozesu bat hasi behar dela nola egokitze garen, edo egokitu behar garen perfil horietara jakinda beraien beharrak nun dauden, ez? Azkenean, DBH-en egon direnean porrota sufritute edo autoestima jeitsi gintzaile pila bat, beharrezkoa eramatea goi maila heziketa ziklo batera non lanak ja izaten dira ikertzea, erabakitzea pertsonekin eta ez modu mekaniko batean lan egitea, orduan hor eztabaida sortzen da eta hasi behar gara pixkat orientazio lanetan, ere bai ikasle hori laguntzen nun dauden bere gaitasunak
eta nun dagoen ere bai bere realitatea. Vale, ze batzutan nahi dute izan edo zer gauza, baina bueno, guazen ikustea zeintzuk diren zure gaitasunak eta guazen hori martxan jartzera, vale? Orduan, alde batetik lasaitu ahal izateko ere bai gure gertatu izan zaigu, igual ikasle bat D gradu batean dagoela, ezin dula aurrera egin, eta azkenean titulora gelditzen dena, orduan azkenean nola ja zentu integratuak garenez, momentu batzuetan alditugu A graduetara, B edo C graduetara bideratzea, eta ora, behintzat, beraien sentsazioa da zerbaitekin bukatzen dutela. Bale? Bai, orduan oso garrantzitsua da, azkenean familiek ere bai hori eskatzen dutelako, titulatuki bar dute, bestela ez dute lanik lortuko. Azkenean, lanan lortuko dute beraien gaitasunen arabera. Bale? Eta lanera juten direnan, zer diren gai egin ahal izateko. Bale? Orduan, gure kasuan, ja irakasle baten figura sartzen garenean, pixkoa jarraitzen ditugun bideak hauek dira. Oinarrizko kurrikularen diseinura juten gera, adibidez nire moduloa hartzen dut, ikusten dut zenbat ordu ditudan, zen mailan kokatzen den hori, bale? Ikaskuntza emaitza eta ebaluazio irizpideak zeintzu diren, baino gero, perfil hauekin lan egiteko batez ere fijatzen gera jarduera esanguratsuak eta alderdi kritiko horietan. Bale, orduan, horrekin zeiten dugu, konpetentzia hori irakurtzen dugu eta irakaslegoaren artean erabekitzen ditugu zeintzu diran alderdi kritiko horiek eta ebaluazio irizpidetan jartzen ditugu zeintzu dira horiek ikasle horrek promoziatu ahal izateko. Horrekin zeiten dugu, hori errubrikaren lehenengo solairuan edo lehenengo mailan jartzen dugu, eta horrek balio digu, batez ere, horrelako ikasle beren bat identifikatzen dugunean gelan, helburuak horiek izango direla. Vale, ez direla izango makro helburu batu, baizik eta txikietatik hasiko gera eta horretan fijatuko gera. Vale, ze batzutan, igual beste gaitasun batzuk garatzen ditu, vale, horiek ongi etorriak, baina goazen bermatzera titulazio horrek emango dizuna, vale? Orduan, egiten duguna hori da, eta gero ikasle hauekin egiten dugu sentsibilizazio plan bat. Ze azkenean nahi dute beti 10 jun, bueno, goazen honea eta ber noraino iristen garen, bale? Orduan, hori alde batetik, bale? Orduan, gero, zein da guk erabiltzen dugun metodologia? Ba, gure kasuan etazi erabiltzen dugu. Esango ez dute, jo, etazi perfil hauetako izan daiteke metodologia bat. Ba, iten duguna pixkat moldatu beraien beharretara. 11 pauso izan barrean, murrizten ditugu 5 pausotan. Gainera, nola eredu bisualak behar dituzten, koloreka eta irudiekin erabiltzen dugu. Orduan, lehenengo momentutik beraiek ja badakite nun gauden. Hori bai, lehenengo trimestrean izaten da metodologian, kaina sartzea, benga, hau da, nun gaude, empatizatzen, zein da kolorea, bale, pixkat, gauza horietan lagundu barri dugu, bai. Orduan, eta ziren bidez egiten dugu, batez ere fase argiak eta zenbakituak dituelako. Urratxe urratz goazelako aurrera. Vale? Ez da gaur egiten dugula gauza bat bihar beste bat, baizik eta pixkanaka, bueno, azkenan eroringo naiz. Pixkanaka aurrera goaz. Vale? Orduan, 5 faseiek identifikatzea bereientzako ona da. Ze edozein momentuan dakite ikertzen ari diren, diseinatzen, hori egiten edo hausnartzen, bale? Bai, gero, produktu partzialak eta trebaketak. Badakigu igual proiektu handi bat egiten dugunan, igual bakarrik behin egiten dutela gauza bat, bale, baina perfil hauekin behilatu behar duguna da gauzak errepikatzea behin eta berriz. Ze lehenengoan batzutan, ez dakigu zergatik, baina asmat egiten dute. Bale, baina egoten dira momentu batzuk, beraio barneratu alizateko zer nahi diegun irakatsi, bale, egin barute behin eta berriz errepikatu, eta akatsa sortzen danean, hor galderen bitartez bideratzen dugu, eta hor ikusten dugun ulertu duen edo ez. Nik beti esate eta batzutan sartzen naiz elektrizitateko gelara, eta esaten beraiek ulertzeko kortozirkuito bat zer den, ezin dituztela bi kable ezberdinak elkarri jarri, ez dakizute zenbat kortozirkuito egoten dira hor, bai, eta gelan, hasten dira somatzen beste ikasleek, en plan, eske naita egiten du, eta ez du naita egiten. Bere ritmoa beste bada, eta behar ditu igual 10 edo 15 egitea ulertzeko hori egiten duen bakoitzean zerbait gertatzen da. Bale? Bai, lehenengoan igual, pun, eta zerbait pasada, baina, ni ez naiz izan, hori izaten da lehenengo gauza, bale? Orduan, kunbargera pixka bat, eta suertatzen diren gauza guk erabiltzen dugun eredu bat izaten da, irakasle hori gertatzen zaizkigun gauzak ere bai plazaratzea. Neri bai batzutan igual kortozirkuitora edo soldatu dudanean, igual pieza gaizki gelditu zait, edo gaizki moztut. Orduan ere bai, eredu horiek plazaratzea oso baliagarria da beraientzat ikusteko, pertsonak ez garela perfektuak,
eta zerbait gertatzen denea esatea ere bai ona dela, bale? Horrekin zer lortzen dugu lotura bat edukitzea eta beraiei zerbait gertatzen zaienean edo begiratzen dutenean kostatzen ari zait, baukate momentu bat esateko edo gerturateko esatera babitu, hau gertatu zait, bale? Orduan, gero ere bai, azalduko dizut nola lortzen dugun lotura hori horrelako perfilekin, bale? Gero, denbora orientagarria, gu izan bergara beraien erlojoa, denbora kudeatzen da gauza bat ezin izango dutena, naiz eta saiatu, ikasten dute pixka, baina beti egongo da zailtasun hori agerian, bale? Gero, amaierarako produktuaren adibidea. Batzutan eta zin egiten duguna da, beraien kabuz autonomiaren bidez, lortzea produktu hori. Vale, edo diseinatzea. Kasu honetan, hori egiten baldin badugu galdu egiten dira. Orduan, modu batera edo bestera, azpijoko batez edola gerturatu bergera eta esan barrio abitu. Zeiru itzen zaizu hau? Hau emango lioke erantzuna bilatzen ari garena? Eta momenturen batean behakiak bisualki konektatzen du, eta orduan hasten da, pixkat, banik ezagutzen da eta hau, ezakiz zer, orduan hortikan abiatuta asko zer esago egiten zaie, horri bat eman da eta guazen pentsatzea zin izan ditakeen irten bida, bale? Orduan, kasu honetan, igual gelan ez dugu proiektatzen zein izan behar den amaierako produktu hori, baina bai horrelako perfilei ikusita ze txantiloak erabiltzen ditugun, beraiek partekatzea, bale? Orduan, gero, talde lana, bale, teoria sozialaren aldamiak erabiltzen ditugu batez ere hortzagar, baina baita ere ikaslearekiko eta beste taldeenkiko sentsibilizazioa egin behar dugu, bale? Hasiera batean, igual ezagutzen ari direnean eta taldeak eraikitzerakoan kontuan hartu behar dugu nork ulertu dezake hobekien ikasle hori. Bale, ez izateko beti bere bide lagun, Asmoa da, talde txiki batetik abiatuta, gero pertsona horrek zabaltzea, pizkanaka, babitu, hau gertatzen zaio, baina ez du nahi egiten, baina saiatzen da, behin eta berriz egoten da, eta esaten baldin badiozu zer egin behar duen, bere ala egongo da egiten. Bale, orduan, egiten duguna pixkat positibotasunetik abiatzea, pixkat ikasle hori tokia egiteko eta ez egotea sufritzen, ezin dut, ez dut lortzen, gainera albokoek esaten diate tontua naizela, ezingo dudala aurrera egin, bale? Orduan, mezu horiek jasotzen dituzten goazen zaintzera lehenengo abia puntutik, orduan, etazik aukera hori ematen digu taldeak eraikitzerakoan, batez ere hasieran kontrolatzea norekin biltzen ditugun ikasle horiek. Bale? Gero, eta ziren bidez ere bai jarraipena jarri dugu, azkenean talde txikietan lan egiten dugulako edo nahi dugun moduan, bale? Baina baita ere, gerturatzeko momentuan irakaslentzako askoz ere errezagoa da egokitzeko. Bale, baldin badakit mai horretan egongo dela perfil horrelako ikasle bat, egiten dudana pixkat azalpena teknikoa eman, baina gero bukaeran egiten dut laburpen bat hitzgakoekin. Batez ere, bere arreta heldu nahian, azkenean mezu asko ematen direnean, hartzen dituzte mezu ezberdinak, eta azkenean imaginatzen ez ditugun gauzak egiten ditugu, ez? Azkenean leirek esaten zuen, ez? Egiten dituztula konexio batzu gauza bat egin alizateko, ez erori zait, eta guk hartzen dugu eta osten dugu men, eta igual beraik eman dute buelta oso bat utzi alizateko, bale? Orduan horretan ere bai laguntza barute, orduan egokitzeko prozesu on bat izaten da, hola, talde txikietan daudenean, bale, ez azalaratzeko batez ere nundaden bere beharrak, bale, publikoan, gero, gaudenean pribatuan, bai hitz egiten dugu, zeintzu diren bere gaitasuna, bere beharrak, bale? Orduan, eta hori erabiltzen dugu ere, azkez ere, lan merkatura transizioa errazten duelako. Talde ezberdinetan interakzioa bermatzen dugulako, eta azkenean ere bai ikasle horrek ikasi bardulako egokitzen perfil ezberdinetara. Igual batzuk gertuagoak izango dira, beste batzuk kotagoak, eta bai hasi barra identifikatzen bizitzan eta helduaroan eukiko ditula horrelako kontaktuak, bale? Orduan, behin hori egin dugula, hasiko gara pixka bat aurkezpenarekin eta ezin moduan beraiekin egiten dugun bezala, bale? Orduan, orain tokatzen zaigu ikasle hauekin empatizatea, bale? Orduan, gure kasuan eskema bisualak eta adibide realak. Ikusten ez dutena, ez da existitzen, bale? Orduan, nahi baldin badugu soldadura makinari buruz hitz egin, ekarri behar dugun makina hori gelara. Bale, ezin du izan hemen azaldu eta gero makina doen tokira jutea, bai, ze bestela beak ez du identifikatuko, ez du ulertuko ze botoi edo ze gauzak hartu barituenko orduan. Ordean izan behar da oso bisuala eta adibide errealak, bale? Gero, txantiloi gidatuak urrengo fasetan, erakutsiko dizuet horrelako perfiletara nola egokitzen garen, bale? Baina izan behar da pixka bat berari urratsez urratz prozedura bat ematen dion gidoia. Bale, batez ere, bilatzen dugunara, hasiera batean gurekin abia puntu bat jartzea eta pizkanak aurrera egitea, baina bilatu nahi duguna da bere autonomia ere. Bale, igual gauza batzuetan ez da izango autonoma, baina
alik eta gehien bideratu nahi dugu hori, bale? Gero, egiaztapen zerrenda, azkenean balioztatzeko beak egin duena ondo dagoen edo ez, hor ere bai autobalazioa sartzen da, bale, pixka bat hori ere bai bideratu behar dugu, ze bestela beti daude prest jasoteko guk zer esan behar diegu. Orduan, bideratu behar dugu aldaketa hori, beraiek izatea gai, beraien burua autobalatzea, ze badakite zerbait gertatzen zaiela, badakite kostatzen zaiela gauzak ulertzen, bale? Orduan, hori alde batetik, gero, praktikaren bidez ikastea, nik beti eredu bezala jartzen dut, normalean ikasle berriak etortzen direnean eta ezagunak baldin badira, aurkezpena ikasleen artean egiten da, eta etortzen dira gelara eta soldatzen ari ginela, ez? Zenbat neurketa hartu behar diren, materiala gehiago beharko dut ere, ez? Horre bai ekuazioa daude, ez idatzita paper batean, baino gai dira ikusteko, bitu, hemen lauki bat, beste bat, beharko dut, beste xafla bat, hori egin ahal izateko, bale? Eta ikasle batek esan zion bere lagunari. Lasai egon, hemen dena praktikaren bidez ikasten dugu, eta ez da isa despejatu behar. Ez? Orduan, beretzako, ze garrantzia zen paper baten aurrean hor egotea defendatzen, eta azkenean gauza bera egiten du, baino praktikotasun batetik abiatuta, bale? Eta gero, denbora gehigarri eskaintzea. Beti beharko dute denbora gehiago. Nik beti, igual planifikatzen dut, eta esate, venga, 10 minutorekin nahiko izango du. Batzutan gehiago behar dute, bale? Orduan, izan behar gera, pazientzia handiko pertsonak, ze azkenean hori behar dute, ze sumatzen dutenean gu urduritzen garenean, izatea, pero ¿te has enfadado conmigo? Eta ez da egia. Vale, baina gabe hor, zen nahi dugu gela eraman, beste taldea aurrera eramatea, perfil ezberdinak gela berdinean, baki batutan zaila egiten dela eta gainez egiten dugula, baina bueno, pixka bat, perfil hauekin inbarduna ez duzu nahi egiten, beste aukera bat, bale? Orduan, hori egin dugunean, bale, ja badakigu perfila nolakoa den eta ze eskemak bideratu behar ditugu, ematen dioguna da horri hau. Bale, horri hau, 3.000koekin balimagode, denontzako erabilgarria dela, azkenean maila berean daudelako, baina, bueno, oinarrizko lanbide ziketan gaudenean, erabaki behar dugu, talde osoari onura egiten dion, edo bakarrik horrelako perfil bati, bale? Orduan, honetan ere, inbar dugu sentsibilizazio puntu bat, ze beraiek inoiz dituzte ezberdina izan, nahi dute besteen antzera izatea. Orduan hor, tokatzen da tutoren edo irakasleen lana izaten da, pixka sentsibilizazio hori egiten jun eta ikusita horrelako txantilloiekin eta horrelako prozedura batekin gai direla aurrera egiteko, bale? Hasieran izango nik ez dut behar. Orduan, junbargera pixkanaka ereduak plazaratzen beraiek ikusteko horren beharra dutela. Eta besteen antzera, apuntak hartzen duten einean, beraiek ere beraien modura eta beraien hitzekin hartu behar dituztela apuntak, bale? Orduan, zertarako balio digu honek bai? Pixkat ikusteko beraiek zenbateinaino ulertzen duten guk esaten duguna eta zer da transmititzen dutena horri horren bitartez, bale? Orduan, horri hauek erabiltzen ditugu prozesu osoan zehar. Ez da gauza bat hasieran egiten dela eta azten garela beretaz, bale? Orduan, horrek laguntzen digu beak ikusi dezan dena interkonektatua dagoela, bale? Askotan gertatzen gera, zaigu, esaten diogula gauza bat egin behar dugula, baina hori nik ez detola egingo. Enpresara iristen naizenean gai izango naiz hori egiteko. Haizu, hemen gertatzen balin bazaizu, enpresara iristen zarenean gauza bera gertatuko zaizu. Orain da momentua hori lan alizateko, bale? Orduan, balio digu ere bai pixkat ikaslei ezagutzen juteko. Bale? Gero, hori ikertzera iristen gera, bale, eta hor, argi utzi behar ditugu zeinkuz izango diren proiektu horren baldintzak. Hau da, hau edo hau bete barra. Gehienez 4. Batzutan jartzen ditugu pila bat, ze azkenean kurrikulumak eskatzen ditulako gauza ezberdina, baina goazen jartzera, batez ere perfil hauekiko, alderdi kritiko horiek aipatu ditugunak, horiek horra saltzea, bale? Adibidez, guk egiten dugu proiektu bat beraiekin, tailerra dago 2 pisutan jarrita, eta batzutan eraman behar dute lanabesak alde batetik bestera. Eta bidean, galdu iten dira, edo ez dituzte eramaten toki batera. Orduan, izaten da, kaja hori non herramienta guztia jartzen diren, mailua gauza horiek, pixka batetik, gela batetik bestera mugitzeko, bale, gero hori beraien etxera eramaten dute, eta hori ikasten dugu, soldadura nola egin, pliegak, bisagrak, gauza guztiek, orduan hor jartzen digu, en plan, lanabesak garraiatzeko kutxa edo gauza bat egin behar duzula, soldatu behar duzula zuk zure eskuekin, bale? Eta gero bisagra bat
euki behar dula. Vale? Igual beste taldeetan jarriko dituzte 10, egingo dituztelako pisuka, baina igual minimoa jartzen digu, pixkat beak kokatzeko. Kasu horretan, egiten duguna da, beak bilatu bezala adibide bat. Gaur egun, errez egiten dute adibide horien bilaketa, azkenean uzten diegulako, edo bai ordenagailua, edo bai mugikorra, horren arabera, bale? Ze bestela, azten balin, venga, pentsatu, hasiko dira hor, eta sentituko dute estresa, azkenean blokeatuko ingo dira, eta esango dituzten erantzunak izango dira pentsatu gabekoak, bale? Orduan, guazen errestera aukera hori daukagu, orduan berai bilatzen dute, hor jartzen dute bilatutako irudia, eta hurrengo gorrira pasatzen dira. Eta hor galdetzen duguna, nola egiten den badakizu? Baiezkoa baldin bada, venga, hartu tarte bat eta idatzi. Zure hitzekin, eta eskatzen diegu 4 edo 5 pauso gehienez, bale? Hori egin alizeteko zeintzuk izango liratekeen pausoiek, bale? Orduan, horretan laguntza behar dute, lagundu behar dugu pixka bat izena jartzen edola, eta hasiera batetik esaten bali mote, ez dakit, egiten duguna da, beraiekin ikertzera jun. Baina, klaro, ordenagailuaren aurrean uzten ditugunean, zenbat adibide topatzen dituzte, eta ez dira gai, esateko, hau behar dut, hau behar dut, orduan, egiten duguna da, non bilatu behar duten, vale? Eta baita ere zeintzu diren hitzgakoak. Vale? Ez ditugu beraien artean hitz egiten esaten duguna bito. Hau da, porque nahi duguna bera izatea gai, hitz hori topatzea, irakurtzea pixka bat eta esatea. Vale, hau baliagarria da. Vale, pues jarriko dut. Vale? Orduan hori daukatenean berriz bueltatzen dira eta orain ja badakizu egiten. Eta azkenean askotan esaten digu bideoak ere bai baliagarri direla. Azkenean adibide praktikoa behar dutelako, vale? Orduan batzutan bakigu zaila dela igual gelan eukitzea, baina bideratzen duguna da, ekarri zure kaskoak, vale? Ze badakigu lanean egongo zarela, jarri eta entzun. Igual gu gaude beste talde batekin eta ezin dugu momentu horretan ikasle hori hartatu, bai? Baina bada beste modu bat beraiekin lan egin alizateko. Eta gero hor bukaeran, beti jartzen diogu bakokatu dut, bai edo ez. Vale? Igual, iristen da momentu bat eta ez dakiten nun dauden, urrengo gunean aitortzen gera gelara eta esatete. Eta hau ondo dago, eta hor bai jartzen dutenean gure baimenarekin jartzen dute, eta orduan horrek esan nahi du fitxa hori oso baliagarria dela. Eta horretarako zeiten dugun gero, beak behar dunean behar bat, aizu, eskezakit hau zeintzen baldintza, juntzaitez zure kuadernora ireki eta hor bilatu. Eta ez bali mazu topatzen etorri eta bilatuko dugu, bale? Pixka bat autonomia sustatzeko, bale? Orduan, gero hemen, ikartu behar dugu ere bai ikasle horrek nola ikasi dezakeen, bale? Orduan, pixka bat leirek hitz egin duen autoestimaren inguruan, hortzadarren egiten duguna da, asteroko bat banatzea astero. Hau da, ostiralero banatzen zaie asteroko bat, non esaten zaie aste hori nola junden aspektu positibo batetik, bale? Orduan, horrelako perfilei ematen die bultzada izugarri bat. Jasotzen dituzten mezuak dira gai zara, honetan hobetu behar duzu, baina presaude, venga, guazen bilatzera moduak orduan. Bada ikaslea motibatzeko modu bat eta beraiek sentitzea direla beraien ibilbidearen protagonistak. Ja ez da irakasleak esan dit. Badakit hau egiten eta hobetu behar dut honetan, ados nago, porque gero jartzen naizenean lanean hori gertatzen zait, bale? Orduan, egiten dutena da asistentziaren portzentaia ateratzen zaie, gero, kompetentzia soziopertsonalak, gutxi gora bera, tailerrean eta formazio arloan, eta gero, baita ere tekniko profesionalak, bale? Segun ikaslearen beharrak nun dauden, batean fijatzen gera gehiago, edo bestean. Kasu honetan, hasiera batean gehiago izaten dira soziopertsonala horiek, eta teknikoak uzten ditugu igual, bigarren urterako, pixka bat, sendotu behar dugulako garapen hori, ez? Ze batzutan pentsategoa dago hemen, besteen antzera jun behar da, baina leirek esan duen bezala. Azkenean, garapena askoz ere motelagoa da, eta batzutan lan ohiturak dira lehen urteko urrats gehienak, bale? Orduan, gero hemen, helburua zein den ikasleen alduntzea batez ere, eta nola egiten dugu. Aitorpen positibo batekik abiatzea, autoestima landu alizateko, benkuntza proposamena, eta gero konpromesirako eta hausnarkerako gonbita. Vale? Orduan, hau eramaten dute etxera eta astelehenan etortzen dira bueltan horrekin. Egia da, gelan gaudenean ezin ditugula jaso eta egin hausnarketa bat horren inguruan. Baina taldeetan gaudenean eta gerturatzen garenean, bai, galdetzen diogu horri buruz, berak zer ulertu duen edo ez. Bai, ze horrek balio dugu, baitare hizkuntza maila berari egokitzen juteko. Hasiera batean igual oso teknikoki hitz egiten dugu, eta gero bukaeran bukatu behar dugu A, B eta C. Vale?
ze dalako beak ulertzen ditun hitz horiek, bale? Orduan, hori pasata, bale, tokatzen da diseinatzea. Orduan, diseinatzean ere galdu egiten dira. Bale? Orduan, hemen guk bideratzen duguna ikasle hauekin izaten da imitatzea. Bale? Zerbait existitzen dena imitatu alizatea edo egin alizatea. Bale? Orduan, hemen ja ikusten dezute aurreko fitxetatik informazioa lortu behar dutela, hau da, lehenengo fitxatik hori idatzitakoa hori idatzi behar dugu, eta berriz idatzi. Bai, ze horrekin lortzen duguna berak, eukitzea denbora bat, garatzen juteko informazio hori. Ze bestela ez balen behago errepikatzen informazio hori galdu egiten da. Bale, orduan, proiekturako garrantzitsuak diren ataloiek juten dira gero errepikatzen eta eskatzen diegu berriz idatzi ahal izateko. Bale? Orduan, zure diseinua hemen egin. Hemen ematen diego aukera diseinua beraiek egiteko, ze perfil batzuk badira, Leirek esan duen modua ez, batzutan memoria selektibo hori oso ona da, eta orduan, igual gauza batean, guk baino gehiago dakite, eta gertatu daiteke. Bale? Orduan, uzten diegu nahi duten moduan, edo argazki bat jartzen, eta gero, urrengo baldintzak betetzen ditu, adostu ditugun horiek, eta hor jarri behar du bai edo ez, eta hor galdetzen diegu, batez ere ikusteko ulertu duen edo ez, bai eta zergatik. Eta hori da, gehien gorrotatzen duten galdera, zergatik. Vale? Baina guretzat, bai momentu horretan oso baliagarriak jakiteko, barneratu dituzten baldintza horiek zeintzu diren edo ez, gero diseinura juten direnean edo egiten ari diren, ez izateko frustrazio bat aizu ez dituzu ez da baldintza bat bete, bale? Orduan, betetzen duenean, erabili beharreko lanabesak identifikatu, hori egiten duguna batzutan da, irudiekin egitea, ditugu irudi ezberdinak gelan, eta orduan juten dira pegatzen, edo bestela saiatzen gara baitare hizkuntzaren bidez egitea, bale? Mailua edo behar duten hori. Vale, materiala eta nun erosi, eta zango beharrezkoa da nun erosi. Azkenean, lantzen duguna ere bai, bizitzarako beharko dituzten behar horiek, ez? Orduan, jakiteak gauzak nun erosten diren, eta ez direla bakarrik erosten Amazonen edo irakasleariak eskatu eta horrengo gunean hemen dago, bale? Orduan, pixka bat burutzen duguna hori da, bale? Orduan, aurrera jarraitzen dugu, eta ja tokatzen da proiektu hori gauzatzea, bale? Orduan, MGI duten ikaslegoari zeregin bakarra eman bartzaio. Bale, orduan, taldetan daudenean, adostu behar duguna pixka bat, beraien artean ari direnean lanak banatzen, bai, saiatu behar gera, berari lehenengoa izaten. Bale, haizu, bitu gaur hau egin behar du, orduan, zure lana izango da, pieza hau moztea, tamaina honekin eta barkoitu horrelako 5 pieza. Bale, ze azkenean, mai inguru batean gaudenean, eta bati esaten diogu zer egin behar duen, besteari beste gauza bat, azkenean, beak bukaeren esango, eta nik zer egin behar dut. Edo, hartuko du ikasle bakoitzetik gauza bat, ingo du nahasketa bat, eta karriko du produktu bat, esatezula. Eta hau nola izan da, bale? Bai, orduan, berari lehenengoa eman bartzaio, eta orduan ja, behin berak ulertu dunean zer egin da orduan, venga, juntzaitez lanera. Vale? Eta lasai, ze pizkanaka dena jongo era lanera, vale? Se sentitzen dutena ere bai da, beti noa lehenengoa. Baina, claro, lehenengoa zerbaitengatik ez, bere onurarako. Vale? Orduan, lan errutina sortzen dugu batez ere, dala sartzea, sartu, hor jarri dut sartu, ze batutan sartzearen bai kostatzen zaie, hartzea bere kuadernoa, irekitzea jakinda bukatu dut, orduan jarraitu aurrera, gaur ze kolorean gaude, gelan ere bai batzutan erabiltzen dugu eta proiektatzen dugu ze kolorean gauden, beraiei laguntzeko ja zuzenean horri horretara juteko, bale, ze batzutan hasten dira irakurtzen eta ez, venga, guazen kolorea ikustea eta behar baldin badugu irakurriko dugu, bale? Orduan gero, proiektua begi bistan izatea oso garrantzitsua da. Hitz egiten dugunean proiektu hori buruz, eta proiektu hori baldin badago armairu batean edo atzean eta ez baldin dute ikusten, akabo, ez dira egongo dira beste toki batean, orduan lagundu behar dugu horrelako perfilak ditugunean beti proiektuak aurrean izatea, bale? Eta eguneko ardura horiek esan dugu nola banatu behar diren, eta ekin. Osea, egon behar da egiten, bale? Ze horrela ikasten du, bale? Uzten baldin badago hausnarketa prozesu batean edo oso luzea baldin bada galdu egiten da, bale? Orduan, gure kasuan, bale, berriz txantiloi honekin aurrera egiten dugu, beak ekartzen du bere diseinua, eta gero bai hemen laguntzen diogula saio guztiak antolatzen alde batetik bera jakiteko zenbat saio ukiko ditun aurrera egiteko. Bale? Bai, hor garrantzia eman behar diogu, ez baldin badu bukatzen, bale, lasai egon zaitez, ikusiko dugu noraino iritsi garen eta zer lortu dugun horrekin, bale? Bai, ze batzutan
jartzen dira, eske produktua egin badut, eta igual hori ez da garrantzitsuna, baizik eta zer garatu dugun bide guzti horretan, ez? Bale, orduan, hor gero jartzen dugu, zailtasunen bat aurkitu dut, nola konpondu dut? Bale, horrekin lortu nahi duguna da, beraiek kontziente izatea, zailtasun bat dagoenean nora jo behar dute. Hasiera batean irakaslearen gana joko dute, beste batean lagunen artean konponduko dute hori, orduan nahi duguna ere bai hori erregistratu ahal izatea. Beak ikustea laguntza edozein eskutik etorri daitekela. Eta batzutan, naiz da, igual nik badakit nola egiten den hori, bultzatzen dugana da, juntzaitez igorren gana elektrizitateko irakaslea dela eta galdetu jozu. Vale, horrela bideratzen ditugu, beraien autonomia maila ere eta jutea eta galdetzen hastea, ze batzutan beldurra dute galdetzea ezagutzen ez duten pertsona bati, baina enpresara juten direnean, igual lehenengo egunean beraiekin gaude, bigarrenean, baina igual jende berria etorrikoa. Vale, orduan lagundu behar diegu ere bai bide horretan, ez bakarrik teknikoki, batez ere sozialean ere. Vale, orduan, hori eginda, etortzen da hausnartzeko momentua. Vale, eta perfila hauekin hausnartzea ezinbestekoa, pixka bat, urrengo proiektutan nahi baldin baditugu garatu dituzten gauza haiek praktikan jarri ahal izatea, bale? Orduan, hemen nola egiten dugu? Nola talde txikitan egiten dugu, behin eta berriz izan behar gera ikasle horien kontzientzia gerturatzen garenean egiten ari diren gauza horietaz galdetu behar diegu, haizu zergatik hartu duzu erabaki hau egiteko. Bai, eta batzutan gure galderak ez ditu egin behar fiskalizatzeko. Azkenean hori egiten duenean beraiek antzematen dute berala eta zaten, ¿qué quieres saber? Si sé o no sé. Bai, orduan, inbar dugu beste modu batera eta izaten da, ze ideia ona ukidezun hau egiteko, azaltzen diazu nola egin dezun, porque bito, han badago beste talde bat, ezin dula aurre egin, vale, eta igual ez da egia, baina beretzako, izaten da momentu bat, no sentitzen du gai dela, orduan, kontatzen dizu lasai, eta zaizu, bale, barneratu du, azkenean nahi da soldatzen egin du, eta egina dauka, bale. Orduan, nola egiten dugu, ikaslea protagonista bihurtzen dugu, eta orduan, elkarrizketa horietan, egiten dugunean, zentroan baditugu, kompetentzia ezberdinak, eta orduan beraiekin egiten duguna da, eseri eta guazenera, zertan zera aditua, edo non da zure gaitasun hoberenak, ez? Orduan, beak edazten ditu bat sozio-pertsonala eta bestea teknikoa. Eta gero aipatzen dugu berarekin edo adosten dugu berekin zein izan behar den hobetu beharreko kompetentziari edo gaitasun hori, ez? Orduan, horrekin batera lortzen dugu bera kontzientea momentu oro eta egokitzea momentu oro beak zer hobetu behar duen. Eta igual proiektuan dagoenean eta dagoela egiten soldadura berezi hori esaten digu, hau da, zure helburua lortzeko bidea, ondo ari zera, bale? Horrekin lortzen duguna da, en plan, nik erabaki dut, nik egiten dut. Orduan, ez da irakasle batek esaten diala, hau egin, bale? Orduan, hori oso garrantzitsua, eta gero Leirek ere bai aipatu duna, familiekin eta tutorea eta errekurtsoekin hildo beretik egin behar dugu lan. Ikusi behar dugu zeintzu diren ikasle horren beharrak, eta mezuak izan behar dira berdinak. Hau da, autonomia sustatu nahi baldin badugu, etxean ere eskolan nola sustatuko dugun autonomia hori plazaratu behar dugu. Adostasun batera iritsi beharko gara, ze bestela ikasle hauek azten dira, en plan, esketxean esaten diate gauza bat, eta zuk beste bat. Bai, eta igual etxetik babes hori eman nahian egiten dituzte gauza batu, baina gero badakigu lan mundura iristen direnean babes hori ez da lagongo, bale? Orduan garrantzitsua da, hildoiek partekatzea eta denok hildo beretik lan egitea, bale? Orduan, hemen hausnartzeko prozesori nola egiten dugun, ja elkartzen ditugu, juten gera, galdera egiten zertarako balio du, bale? Azkenean egin duguna hori betetzen du, gero errubrika hemen itxatxi, ematen diogu errubrika, eta bideratzen duguna berak erabakitzea nun dagon bere burua. Kontziente izateko, beak egindunarekin nun kokatzen den. Batzutan hasieran izaten da, yo soy el mejor, hemen goian, ez? Baina gero, prozesu aurrera juten denean, juten dira kokatzen eta realitate batean, eta ondo kokatzen dute beraien burua, bale? Eta gu beti esaten diogula, bale, hemen kokatzen duzu zure burua, emaidazu adibide bat. Vale, eta adibide hori beti saiatzen gera gelan gertatutako adibide hori izatea. Ez izatea beste pertsona batek egindakoa, baizik eta berak zer egin duen hor egon ahal izateko, bale? Orduan, ikasitakoa non aplikatu dezakegu, bale? Batez ere beraiek kontziente izateko egin duten hori, zentzua daukala, ze batzutan gertatzen zaiela, ez dutela ulertzen zein den zentzua, eta esatete, estopakeme, bale, hemen utziko, ez? Osea, zertako nahi dut hau ikasi, ez? Bai, eta askotan gertatzen zaigu puntualtasunarekin, ez? Ni iritsi naiz,
iristearekin nahikoa da, baina ze garrantzitsua da aldez aurretik iristea, aldatzea, prest egotea zure lanpostua fitxatzea. Bueno, berdin du. Gero beranduago aterako naiz, ja, baina eske hori ez da soluzioa. Bestela egun batean igual ordu bete beranduago eta ordu bete beranduago ateratzen zera, bale? Orduan pixka bat hori dena landu behar dugu beraiekin. Gero, zertan hobetu behar duzu, pixka bat honekin lortzen duguna da hurrengo erronkari begira, pixka bat nun egongo diren bere nahiak alde batetik eta gure aldetik ere bai zertan jarri behar dugu indar gehien, bale? Erronka osoan zehar nola sentitu diren, azkenean emozio kudeaketa ere bai beraiekin egin behar dugu, ze azkenean trebetasunak falta zaizkie, bale? Orduan, plazaratu behar dituzte nola sentitzen diren, batzutan gelan baditugu emotikono ezberdinak esateko, porque batzutan esatu, eske gaur gaizki nago, baina ez dakit zergatik, baina gaizki nago, eta horrekin ja lasai gelditzen dira, baina guazen izen bat identifikatzera, zer da, gaizki indezula lo, gaizki sentitzen zarela, beste gauza batzuk daudela hor ikusten dezula igual batzutan bai anaiak dituztela txikiagoak eta beraiek baino azkarrago juten direla, bale? Orduan hori dena bada momentu bat beraiekin partekatu alizateko. Bale? Zerbait gehitu nahi duzu, ze azkenean mailan gaudenean edo talde handietan daudenean ez dira ausartzen gauzak esatera, bale? Eta gero hauek izan dira zure lorpenak. Hor bai, jarri behar ditugu igual kurrikuluan ez dauden lorpen horiek ere bai errekonozitu behar dira modu batera edo bestela, bale? Zer bestela horrek ematen dio indarra jarraitu alizateko, bale? Orduan, gero iristen gera, irakaslentzako dala momenturik kritikoena, esatezu, lan egin dugu ikasle hauekin, gero azterketa baten bidez garatu behar dituzte gaitasun horiek, gauzak ondo atera behar dira, baina nik badakit gelan gai dela hori egiteko, baina gero azterketa iristen danean edo momentu horretan kalifikazioa jartzen dugunean ez duela lortzen, aurrera egitea, bale, orduan, egia da ezin dugula azterketaren maila murriztu, azkenean alderdi kritikoak hor ditugulako, eta horiek mantendu behar ditugulago, eta behar dugulago, egiaztatze froga bat, bale? Inspekzioa tortzen danean jakiteko, ez? Nota hori zergatik jarri dugun, eta ez dala bakarrik irakasle baten ikuspuntua baizik eta objektiboki jartzen dugula nota hori, bale? Orduan, egin dezakegun gauza bat, izaten da azterke hori zatitzea. Batzutan izaten da, orain 10 minutu, galdera hauek, 5 minutu atxeden hartuko ezu, gero beste 10 hauek, beste 10 minutu beste, eta batzutan izaten da egunez egun aldatzea, bale? Gaur parte bat egingo dugu, eta bihar beste bat. Vale? Horrekin laguntzen diegu estres maiori jeistea, ze azkenean azten dira en plan de, hau dena, eta nondik hasten naiz. Vale? Orduan, urratxe eman bartzaileena, vale? Ezin diogu eman instrukzio ezberdinak esaldi berdinean, vale? Gero, ikaskuntza benetako egoeretan oinarritzea. Adibidez, batzutan goazenean azterketara egiten ditugun galderak izaten dira nahiko orokorrak, bai? Orduan, kasu hauetan zentratu behar dugu oso ondo gelan egin dutenarekin. Vale, hor jarri dizu eta adibide bat, nola soldatuko zein dizuke metalezko piezak segurtasunez eta kalitatea bermatzeko. Vale, hor daude instrukzio ezberdinak, ja ezakiten nondik hasi, nola, orduan, goazen pixka bat hori lasaitzera, vale? Eta egin dezakegun modua izaten da, erronkan zure kaisa eraiki duzu, badakizu egiten hori. Orduan, azaldu zure hitzekin nola soldatu dituzu bi metalezko pieza horiek. Hor instrukzioa bakarra dute eta azaltzen dute beraiek nola egin duten. Vale? Eta gero, bigarren parte horretan galdetzen diegu eta zentzu dira segurtasun neurriak zehaztu itzazu, vale? Bai, horrekin laguntzen diegu pixka bat bisualki edo buruan barneratu duten hori plazaratu alizateko beraien hitzekik. Inoiz ez dizkiogu eskatuko esaldi oso osatuak, baizik eta hitzgakoak. Vale, badaki bi piezak hartu behar ditula, moztu, elkartu, fijatu maira, ez mugitzeko, vale? Gauza guzti horiek baldin badira, aurrera. Gero, lanbide heziketara perfil ezberdinak iristen ari direnez, baitaren malgotasun batera iristen ari gera, bale? Eta azterketak egiterako garaian jata bakarrik idatziko azterketa bat. Bale? Izan daiteke praktikoa, ahozkoa edo bisola. Hori bai, beti gorde behar dugu egiaztatze hori. Ahozkoa egiten bali magu, grabazio hori gorde behar dugu, transkripzioa egin, bale? Eta guri gertitu izan zaigu mugako adimen intelektuala duen pertsona batek ere bai dislesiarekin egotea gelan, eta esatea, ahoz esaten dian guztia perfektua da, baino idazterakoan idazten duen guztia ez du zentzurik, ezin dulako. Orduan hor, gaitasuna beste modura neurtu dezakegu? Bai, guazen bide horretatik, guazen egokitzera, azkenean ikasle horri, gero ere bai lanpostura iristen danean,
zenbatetan idatzi beharko du. Oso gutxitan, bere sinadura agian ez dakit zer, baino normalan horrelako perfila bukatzen duten edo burutzen dituzten lan horiek izaten dira oso gitaratuak eta inoiz ez da txosten bat egin, bai, izaten da batez ere kontrolatzea ondo egin den edo ez. Vale? Orduan, eta denbora egokitu eta aurreratu. Vale? Batzutan gelan jartzen dugu erlojua, handian, eta esaten dugu bitu, kolore hau daukazu lehenengo galderari erantzuteko. Hau pasatzen danean, urrengo galerara pasako gera. Vale? Eta orduan joan gera hori bideratzen, ze azkenan beraiek gelditzen dira hor, eskiztakit ondo erantzun den hau, guztia, jazta erantzun dezua, venga, guazen urrengora. Kentzen diegu, eta hola ere bai, daukaten estres mai hori ere bai jaisten juten gera, eta laguntzen diegu denboraren kudeaketea horretan, vale? Orduan, begiralda aldaketa honi esker lortzen duguna, pixka eta autoestiman indartzea, baita ere elkarrizketatik adiatuta, asteroko hori astean ematen dieguna ostiralero, vale? Orduan, horrekin lortzen dugu ikasle horrek beste predispozio bat izatea ikaskuntzaren aurrean, ez? Aurrekoan zen ez naiz gai, tontoa naiz, baina hemen bana gaiz gauza batzuk egiteko. Igual ez nahi dudan mailan, baina bai gai naiz aurrera ateratzeko gelan plazaratzen diren proiektuak. Vale? Orduan, gaitasun praktikoak garatzea, hori izan beharkoa gure helburu nagusietakoa, vale? Ez memorian gordetutako hitz tekniko horiek, baizik eta bere lanerako ze beharko duen, vale, goazen kokatzera ze beharko duen, eta goazen hori alik eta gehien garatzera, vale? Eta gero, ebaluazioa benetako testuinguru batean egitea. Ez izatea, gelan landu gauza bat, eta gero azterketa iristen danean beste gauza bat. Goazen egitea gauza bera, hola beak praktikotasunetik barneratu duen guztia plazaratzeko gai izango da. Vale? Orduan, pixka bat bukatzeko, vale, begiralda aldaketa honi esker lortzen duguna, batez ere argi eduki behar dugu beti, ez, eskolan egokitzen balin magera, egokitzen balin badugu beraien prozesua, lantokira iristen direnean ere bai egokitze prozesoria markoa. Vale? Orduan, Gipuzkoa mailan baditugu, Sutargi, Katealegaiak, gureak, badaude enpresa batzuk non sentsibilizatua dauden perfil hauekiko, eta gero da beste enpresa asko nahi dituztela horrelako perfilak hartatu, baino behar dute sentsibilizazio minimo bat, ez? Orduan behar dute gure laguntza, eta batzutan izaten da, edo gureaken laguntzarekin hasten direla lanpostu horretan, eta ikusten dutenean ikasle horrek gai dela aurrera egiteko, azkenean juten dira, eta ja enpresaren kargu gelditzen da, bale? Baina hori izaten da beti, eta beti hau familiai esaten diegu ez dela tituluaren arabera. Izaten da ikasle horren erakusten dituen gaitasunen arabera. Igual titulo batek esaten dio gauza baterako gaitasunak dituela, baina izan da momentu konkretu batean, gela batean, eta igual hortik ateratzen darenean, eta eremu hori oso egitaratua ez dagoenean, azkenean ez dakit nola egin, bale? Orduan, familiai ere bai hori esan behar diogu, bale? Azkenean, lortuko duen lanpostu hori izango da bere gaitasunen arabera, eta bere erritmoaren arabera. Orduan, guazen pixkanaka pixkana astera. Bale, ez balin badu lortzen oinarrizko lanbiderako heziketa titula, baino CP bat edo horrelako baliokide bat lortzen badu, igual horrekin iristen da beste puntu batera non bere soldata igual hobeago da, Azkenean bermatu behar diogula titulo horrek ez duela ematen soldata gehiago edo gutxigo. Bale? Batzutan baina errezten duela, baino ez beti. Vale? Orduan, hori kontuan izan da, izaten dira perfil batzuk kalitate maila handia erakusteko daukatela, azkenean memoria selektibo horretan ere bai, batzutan oso nadira zentzu batean, eta igual mekanika asko gustatzen balin bazeie, azkenean bihurtzen dira adituak, obsesiboak ere puntu bateraino, vale? Baina hori laguntzen die, egotea hor, behin eta berriz, hau ez dago ondo, daukagu perfil bat gelan, hau ez bali dago ondo, atzera botatzen zula, eta lagunek esaten ziotela, baina hau da, bai, baina eske pieza izan perfecto, bale? Orduan, lan kalitate maila altua erakusteko aukera dakatela, oso konstante izatea, bale? Hasiera batean ez dira konstanteak izango, zen lan ohiturak ikasten junbar direlako, bale? Eta eskuzko trebetasun handi hori izateko, esan duguna oso garrantzitsua zela, gelan bideratzen ditugu praktika guzti horiek eskuekin izatea. Ze bestela etortzen dira eskuko trebetasun horrekin oso murriztua eta berehala ikusten zaie hartzen dutela gauza bat eta erortzen zaiela lurrera. Ez daudelako ohituak, baina behin prozesu hori bermatzen dugunean eta behin eta berez errepikatzen duenan, azkenean
gaitasun hori garatzen juten dira, eta gero hasiera batean igual gai ez ziren egiteko gauza txiki bat, baina gero bukatzen dutenean igual ja zirkuito minimo batzuk eskuekin egin ahal izateko gai direlako, bale? Orduan, hause da dena nire eskutik, bale? Espero baliagarria izatea, bale? Eta beti esaten deguna, perfil bakoitzari egokitu behar gera, eta txantiloiak behar bali maituzue, edo nahi bali mazute gure esperientzia ezagutzea, gu prest gaude plazaratzeko egiten duguna, azkenean ikasle guztien onurako delako, bale? Así que... Eta orain aprobetxaretugu galderak egiteko, bai. A ber, gure kasuan bakarrik erdi mailara baino daukagu. Egia da, erdi mailara iristen direnean, egokitzapen hori askoz ere handiagoa izan barra. Bale? Eta azkenean, beraiek daude garapen batean oraindik denbora gehiago behar dutela. Azkenean, egia da, OLH 3 urtekoa gainditzen dutenean, aukera dutela matrikulatzeko. Eta matrikulatzen direnean, esatezu eske azkenean notaren arabera sartzen dira. Orduan igual nota on bat lortu du, baina egia esan, etorri da egokitutako ibilbide batetik, ez? Orduan hor, nik beti esaten dut, hor da gure lana, orientazio lan, zuen kasuan, ez? Orientatzen lan hori nora izan behar den, ez? Gai izango da erdi maila bat aurrera atera ahal izateko, goazen bide hori uztartzera, ez? Baina ikusten bali magu, ez dala gai antolakuntza minimo bat aurrera eramateko laguntza auki beharko dula, zentzua dauka berriz eukitzea ikasle hori prozesu batean non berri sentituko du ez dala gai, hitz egiten diren kontzeptuaz geroz eta askoz ere zabalagoa dira, abstraktuagoak, ez? Orduan, hor ikaslearen arabera, eta igual egin behar duguna sentsibilizatzea, bitu, sartu zaitez, nahi badezu, zure aukera baldin bada, baina jakin ezazu, leirek esaten zuen hori ez, bi alderdi horiek plazaratu behar ditugula, bitu, bidea oso ondo atera daiteke, igual laguntzarekin lortzen duzu, baina bidea ez baldin bada ateratzen, lasai egon, saiatu zera, beste kompetentzia bat lortu dituzu, edo igual A edo B, C graduko CP horiek lortzen dituzte, orduan, beti positiba, hori egiten zaitzaia, positibotasunetik, bale? Hasik hori, baina, gure kasuan ez dakigu goi mailan zein den errealitatea, baina iratik esan zigun, iristen direla. Eta DBH bukatzen, ez dakit uste entzute zaitela, ez? Vale, DBH bukatu zunen, bukatzea zijoan, eta orientatzaileak gurasoei esan zien, bi aukera azkazue. O DBH-ko titulua ez lortu, eta saiatu zer eginen ikaskuntzen geletara, edo oinarrizko lanbide heziketa batea jun, edo DBH-ko titulua lortu, eta erdi mailara jun, eta probatu. Eta gurasok esan zien orientatzaileei, bale? Eta zein da aukera egokina, ez? Kasu honetan zuk ze esateiazu. Eta animatu zuen, DBH-ko titulua lortzea, eta erdi mailara jutea. Gela igualen zegoen situazio berdinen beste mutil bat, eta kasu hortan gurasoek erabaki zuten titulua ez zutela nahiago zutela zer eginen ikaskuntzen geletara jun, eta beste mantxoago, ez? Bide guzti hori mantxoago itea. Baina, kasu honetan gurasoek orientatzaileak, profesionalak, hori esate baizu, ezakit, nahi profesional batek ere zerbait, medikoak zerbait gomendatzen badit, nik sinisten dut. Kasu honetan gurasoek sinistu intzien, neska guaz izan behasaineko erdin maila baten, behasainen kokatuta, eta sinkopeak ematen hasi zitzaizkion. Mareatu itezan eta kornortea galtzezun neska honek klase egin. Orduan, kasu hortan, zentroak justifikatu zion, pertsona honi ezintzula kursoa jarraitu, esaten sinkope horiek emate zizkionen behaiek etzezkatela baliabideak egoera hori aurre egiteko eta erantzuteko. Esan beharren neska honi, sinkopeak ematen dizkizu, etzelako gai, erritmoa jarraitzeko, eta urduritasun horrek sortzen dizu, ansiade eta estres maila altua, mareoak eta konortea galtzen dezula,
Justifikatu zien, sinkope horiek hartatzeko baliabide falta kaleratzeko zentrotik. Kurso hontan, hasi da ziklo berdinean, baina andoainen. Ez dakit hemen andoaineko orientatzaileen bat dagon. Baina, bueno, asmoak hitz egiteko, da jakiteko maskena berdina pasatzaiolako. Justifikatu die mareoekin ezin nula jarraitu zentroan. Eta orain dago zutagin lanbide heziketak, lanbidekin indako formakuntza baten salatxurian lanean. Eta orain lanean nahi da eta praktiketan nahi da. Eta hor ikusten nahi da pixkanaka gai dela. Neska honi tituloa eman zaionez, ja, ate pila bat itxintzaizkio, eta ze importantea da orientazio egokiak itea. Zer neska hau neurologoakin, probakin, tain nahi da, eta neurologoa esaten nahi zaio, eske ja, de hecho, alta eman dio, ze ez dago, osasun arrazoirik justifikatzen ditunak, neska honi mareoak eta sinkopeak eta koronorte galtze hauek eragitea. Eta datu bat da super adierazgarria bere amakin, bere espazio seguruan, inoiz ez dizkio eman sinkope horiek. Orduan, ze importantea da pertsona hauei orientazio egokiak egitea, benetan, ze estres maila altuetara esponitzen ditugu nahi gabe. Eta helburu horrekin bakit ez ditugula egiten, baina oso importantea da, bale? Bai, Baina ez dago denbora horretarako. Ez, eta gainaia erdi mailara iritsi baldin bada ikasle hori, ja atzera pausorik ez dago goiterik. Ja ezin da, ja inda dago. Hori da. Eta zuek, gero eta gehiago pasatzen da hori. Vale. Bai. Horgaz... Hori da.
Bai. Ja, baina gero ere, osea, goi mailako titulua lortuko du, osea, nik ez badazkat, nik hartatzen duten pertsona batek, bi goi mailako titulu dazka. Bat administraziokoa eta bestea ez dakiz dakan. Baina, tituluak dazka, saiatu da hortaz lan egiten, ez du inoiz lortu. Eske ez du lortuko. Pasa. Sí. Ez. Ja, baina bilatu behar ditugu ere, ze enpresa dira egokinak pertsona hauek lan egiteko, osea, esan nahi. Horregatik. Bai. Bai, hori bai. Bai, sistema da bezala, eta nik ulertzate baizuek, 23 ikasle eukiko dituzu ezakitzen badazkazuen klase bakoitzeko, baina ez dia denak mugako gaitasun intelektualakin. Bakoitzak dazka bere berezitasunak eta bere laguntza beharrak. Eta deneta egokitzea, imposiblea. Zuen kasu tokatzen zaizu hezkuntzai, tok, eta eta lan nahi. Guk beti elkarte bezala, guk beti gaude, zuen, laguntza ez dute. Gurasoekin lanketa egitea oso garrantzitsua, ze askotan gurasoek hartzen dituzte erabakiak, ez ikasleek. Orduan, gurasoekin laguntza ez dute hitz egiteko. Zuek ez badezute asmatzen. Gu prest gaude ikastetxera jun, eta han gurasoekin bilera bat iteko dugu gurasoak bialdu gure gana. Gu prozesu hortan, igual ez dugu lortuko ez dara, Nik ez dizut esaten guk barita magika dakagunik. Baina, behintzat prest egotea prozesu hortan laguntzeko. Bai. Eta aldan einen ikaslearekin ere hitz egiten jun. Ze beak ere lortu behar du autodeterminazio hori garatzea. Zaila dela, Bakitau dena dela, ideala, baina saiatu gara bideo egiten. Bai, eta guk behintzat, gure laguntza behintzat hortan beti prestutasun hori erakusten dugu, bai. Eta gurasoekin guk lanketa oso estua egiten saiatzea da, justamente horregatik. Askotan erabakia gurasoek hartzen dituztelako, pertsonek hartu beharren, edo familiak hartzen duan nahi arrebeko lokosea, eta askotan pentsatzen dute behaien bizitza izango bazan bezala. Ez dituzte kontuan hartzen pertsona horrek zen mugak eukiko ditun gero hartzen dituzten erabaki horien arabera. Horregatik oso importantea da familiakin alik eta gertuen egotea, alik eta estuen eta harreman hoberen eukitzea, erabaki horiek alik eta egokienak hartu ahal izateko. Bai. Bueno, lehenengo egoera ezautu beharko genuke. Bai, pertsonan arabera diferente dela, baina askotan gauzak, guk ikuste duguna, beste zentro batzutan edo pasa zaigulako errealitatean. Gurasoei ere askotan ez die azaltzen ze pasatzen zaien, seme alabai. Bai, lehenengo gauza gu beti esate dugu oso transparente gara, beti empatia askokin eta sentsibilizazio askokin eta beti kontuz eta neurtzen erabiltzen ditugun hitzak eta azalpenak zeinean, baina gauzak dian bezala esplikatzen ditugu. Lehenengo gauza beti gu eskaintza saiatzen gana informazioa. Informazioa eta erakustea beste adibide batzuk, beste pertsona batzunak, ikusteko ez dela behaien seme alabai bakarri pasatzen zaiera, edo behaien familian pasatzen den gauza bakarra dela. Ez dira excepzio bat. Jende asko dago. Gizartean 14% baldin ba limitea, nik uste datua asko da. Eske 10-tik 1,4 limitea da. Bai, lehenengo saiatzen gea, egoera zein den ikusten, eta kontzientzia hori hartzen laguntzen saiatzen gara. Eta gero pertsonan arabera saiatuko gara orientazio ezberdinak egiten, edo gomendioak ematen, edo segun ze behar duen, bai, pertsonan arabera. Momentu horretan harremanetan baldin badazka zailtasun asko, saiatuko gara harreman horiek sustatzen. Bilatuko ditugu bere komunitatean zer dagoen, edo guk elkarte bezala igual, bera dineko pertsonak ere badazkagu. Situazio igualen daudena, igual elkar ezagutzen saiatuko gara, eta igual ondo matea, igual ez.
Guk elkarte bezala akademikoki ez dugu ezer eskaintzen. Osea, bai, bai, beldur askokin egoten dira familiak. Guk ez duguna egingo da, akademikoki egokitzapen horiek hortan ez dugu laguntzen, baina bai beste orientazio batzuk ditugu eta alternatibak planteatzen laguntzen dugu, iruditzen zaigunak egokienak izango dianak pertsona horrentzat. Bai. Hori da. Bideik gabe. Hori da. Bai. Posible da. Igual ez da gueltatu ja. Segun zeate nirikitugun. Bai. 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 Bai, guk beti koordinazio horren alde elkartetikan, ikastetxetikan Igonek esplikatuko duen, nola egiten duen, baina guk elkartetik bai koordinazio horren alde lan egiten dugula. Eta baldin badakat nik pertsona bat elkartean, lanbide heziketan dabilela, importantea izango da horko orientatzaileakin edo bere tutoreakin edo irakasleakin koordinatzea, nola ikusten du, nik ere jakiteko gero sozialki ze lanketa egin. Eta irakasleantzat ere importantea izango da jakitea nerekin ze lanketa mota egiten nahi dan, ikusteko klasean nola funtzionatzen duen horrek edo nola ez. Hori da. Hori da, jakiteko nola lagundu. Hori da. Hoi behi esan. Esateko. Eskertzen da. Eso, hori da. Eskertzen da. Bai. Bai, bakigu eskualdearen arabera ere bai, mailak oso ezberdina direla. Igual Donostian baliabide gehiago daudela, pues azkenean identifikatzen dira ondo eta orientazio igual errezagoa da, baina bakigu herri txikietan edola azkenean erdi mailara bideratzen dituzte bila, azkenean laguntza horrekin lortu dutelako DBH gainditzea, eta azkenean gelditzen zaien aukera bakarra hori da. Baina gero ikuste duzu eta esadezu, baina eske perfila bada beste bat, ez da erdi mailakoa. Guk ere bazkidetan ikusten dugu pila bat, egu ere Donostin gaude kokatuta eta Donosti inguruan bazkide pila bazkau, eta ja Gipuzkoa barruraldea juten aste baztea ez, eta kostaldea, eta zona hortan, gu igual ez ganak horren beste iritsi, egu ere elkartaso txikiagea, eta baliabide guk ere azkagunak,
askoz bazkide gutxigo dazkagu, eta konsultak eta denak gizarte zerbitzutatik eta askoz gutxigo etortzen dira Gipuzkoa barrutik, Donostia ingurutik baino. Hor, aukera hori badago, normalean lanbideko ikastaroak izaten dira hasiera batean, egiten dute formazio txiki bat, eta horrekin lortzen dituzte praktika batzuk ikusteko gero lanpostu horretan gai diren aurrera jarraiteko ez, bukatzen dutenean onartzat ematen baldin bazaie lortzen dute ZP hori, eta gelditu daitezke enpresa horretan, edo beste ikastaro batera jutea. Adibidez, gure kasuan zikgelak ditugula eta ikusten ditugulan perfil batzuk eskeni ez naiz zikgelakoa. Ni naiz, ez azkenean daudelako haustura horrekin oraindik autodeterminazio hori ez dalako iritsi, ez, eta azkenean, babitu, juntzaitez probatzera. Azkenean esaten dugu bazen probatzera, azkenean probatzen dutenean, perfil batzuekin aldezu lanketa hori egin, baina beste perfil batzuekin da, venga, probatu. Ez? Orduan hori, guk izan dugu kasu bat, hasi zela azkenean familia naizula oinarrizko lanbide heziketa, benga lanbide heziketa, juntzen lanbide heziketa batera, eski igual gaiarekin ez du bat egiten, eta azkenean beste oinarrizko heziketa batera juntzen, azkenean hor ere arazo etzen hori, estres maila handitu zen pila bat, azkenean zikgelara iritsi da, eta ez da zikgeletako perfilarik aurreratuena. Osea, gaur dago, funtzionalerik gabe, osea, dena egiten du guk esaten diogulako. Eta leno, DBH-an zagonean, bazen gai autonomia lantzeko, bakarri juteko puntu batetik bestera antolatzeko bere motxila, eta gaur egun ez da gai. Baina ez da gai, azkenean, eraman diogulako blokeo maksimo batera, estres maila batera, azkenean bere gorputzak esan du, eta orain horretan ari gera pizkanaka, ber bukatzen duen zihori, eta salto egiten duen enpresa horietara. Bai, eta, bueno, pentsatzen dugu barkatu. Ez, badaukagula kasu bat, bueno, pues, claro, DBH dauka, baina, bueno, estres maila igotzen ari zaiota, azkena da praktiketan ez dagoela ere ez da ere funtzionatzen. Orduan pentsatzen ari gara urren urtean kapazitazioak, baino ere ez daukagu garbi hori den bere lekua, agian hori. Beti esaten dugu txikienetatik hastea eta ikustea. Azkenean izaten dira 2 hilabeteko ikastaroak, ez dira urte baterako. Orduan, horrek ere bai aukera ematen dizu momentura batean, bueno, venga, jazta, ez dezu galtzen urte oso bat, azkenean matrikulatu zarelako, orduan, guk egin izan dugu eta beraiekin june egin gera, beraiekin en plan bitu, ja eskolan ez duzu egon nahi, ez daukagu aukera gehiago, ditu hau dira zure aukerak, zer erabakitzen duzu, hartu tarte bat, eta zurekin edo batzutan, beraiekin harremanetan jartzen gera, eta bideratzen ditugu, ze askotan, eskolan esaten didate hau, eta borute jasotzea beste toki batetik, baina hemendik ere jasotzen duzu berdina, orduan guazen, zure ibilbidea zehaztera zein izan daitekeen.